Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon, gaur bai ez da? Gaur ez da aitzakiarik. Atzoko logurea barkatu genizuen, baina gaur ez, gaur asteartea da. Horregatik Inigo, askoz nekezagoak dira astearteak. Astelenetan oraindik asteburuko serotonina eta adrenalina dauzkazu. Gaurko hormona horiek agortu zaizkigu ja. Ara. Orduan badakizu. Ina hoien utxunea betetzeko gaur kafeina. Laugarren begiradatik betirako dirudite, Pascal osteko kafeak bezain usai goxoa daukate. Nik zurekiko dudana ere alakoa litzateke. Nire bizitza laburra baina zein desberdina izan den. Zu ezagutu aurretik eta zu musu eman ondoren, zure iparrak nora ezaren lekuko hartu zuen. Londresko ekonomiako eskolak egindako azken ikerketaren arabera, asteartea da asteko egunik gogorrena. 20.000 pertsona elkarrizketatu omen dituzte hori ondorioztatzeko. Horrez gain, herrialdeko tokirik zoriontsuena zein den jakinarazi dute. Bournemouth kostaldeko hiria omen da. Bat amalez gu ez gaude Bournemouthen eta asteartea da. Haze panorama daukaguna. Zen duzu esatea, ni ez nago ados. Astearteak ez dira beti txarrak izaten. Zu etortzen zarelako ez da. Adibidez. 1781 bateko martxoaren 13an Urano planeta deskubritu zuten. Baina asteartea altzan. Bai, noski. Vale. Uranon akaso ez, baino. Uranon eta guan. Begira, lotura gaurko egunez hiltzen Scott Carpenter, estatu batuar astronauta eta akuanauta. Egunon entzule, hementxe gabiltza, katxondio betean. Akaunauta, txiste horrekin. Non galtzen da Orion. Uranon, Orion, adibidez. Galaktikoan Dena prestau agurra zalantza. Seriotasun pixka bat, Bai. Seriotasuna beharko deuz, ez zuekin? Ez que, ezok aizate deskogunatzen eta aurkikuntza astrologikoak oso politia dira, Bai. Baina, alare astearteetan gauza txar gehiago gertatu dira onak baino. Bai, adibidez, 29ko krak ospetsua. 1929ko kraka Amerikako estatu batuetako burtsaren historian balore merkatuak izandako beherakadarik katastrofikoena izan zen. Eta haren ondorioek izan zuten irismen globalak eta iraupen luzeak depresio handia deritzon krisialdia ekarri zuten. Ikusten, astearte eta depresio esaldi berean. Bai, ez datu dezakegu, asteartek ez dutela ospeona. Bueno, zuekin ez dakiro, Begira, lotura bat. Badago pelikula bat, Cradle Will Rock izenekoa, Orson Welles protagonista duena, eta 29ko kraka duena ardatz. Eta gaurko egunez hiltzen Orson Welles, film zein antzerki zuzendaria aktorea eta ekoizlea izan zen. Inoizko zinema zuzendari onenetakoa. Izan ere, 1941ko Citizen Kane, naiz 1948ko Touch of Evil filmak zuzendutu zituen. I think I've seen this film before, and I didn't like the ending. You're not my homeland anymore. So what am I defending now? You were my town, now I'm in exile seeing you out. I think I've seen this film. Eta astearteetan artista asko hil dira tartean Elvis Presley 1977ko abuztuaren 16ean zendu zen astearte batean. Rock abeslaria eta aktorea izan zen, historiako musikaririk garrantzitsuenetzakotzat hartzen dena, eta bide batez pentsarazten diguna garrantzitsuenetakotzat hitza ere, akaso gure hiztegitik ezabatzea ondo legokela, haze esgintzea egin dudan min gainean hori esateko. Esazue, garrantzitsuenetzakotz, esan. Zuk esan duzun bezala edo? Alba duzu ondo. Garrantzitsuenetzak, Garrantzitsuenetakotzat? Oso ondo hori eskerraki hemen estudio azken norbe daukagun, Bai. Julen bestela komeriarrak. Gaztearen
arintasuna dauka oraindik ere. Bai, garrantzitsua izan zen Presleyren ibilbidea, hori ez du zalantzan jarriko, eta, Zalantzan. Hark ere eukiko zituen, bere zalantzak bizitzen. Baina astearteekin jarraituko dugu. Bai, pentsa, musika hiltzen eguna, 1949ko otsailaren 3 asteartea zen baita ere. Egun hartan, Buddy Holly, Richie Valens eta J.P. The Big Bopper Richardson musikariak hil ziren Iowako Clear Lakeen hegazkin istripu baten ondorioz, Roger Peterson pilotoarekin batera. 1971an Don McLean abeslariak eta musikagileak American Pie abestian musika hiltzen eguna, ingelesez The Day the Music Died, zela abestu zuen, eta izen horrekin ezagutzen da gaur egun ere egun hori. The music died. So bye-bye, Miss American Pie. Drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Did you write? Eta gaurko egutegiari erreparatuz gero ikusiko dugu Edith Piaf gaurko egunez hiltzela, eta gaur zer da asteartea. Denok ezagutuko duzuela pentsatzen dut, baina badaezpada ere, Frantziar abeslari ospetsua izan zen Edith Piaf, musik hall arloan oso famatua. Lamon Piaf izizenaz ere ezaguna, abesti arrakastatsuak interpretatu zituen La Vie en Rose besteak beste. Kontorsionista akrobata baten eta kabareteko abeslari baten alaba, bere haurtzaroa tristea izan zen oso. Gurasoak laster banandu ziren. Amak, alkoholdun eta gaixorik, Editen zaintza utzi zion senarrari, ura ere alkoholikoa. Familiaren egoera ekonomiko larria zela eta, Piaf Parisko kale eta kafetegietan abesten hasi zen. Horrela jaio zen izarra. Bai, eriotzak aipatu ditugu, baina jaiotzak zer? Hitz ematen dizuet dena ez dela txarra asteartetan, Venga, esan. Esate baterako gure txisteak. Baina horretaz gain, gaurko egunez, 1917an jaio zen Thelonious Monk, estatu batuar jazz piano jole eta konposatzailea, bebop jazz musika estiloaren sortzaileetako bat. Begira, oso ondo horrekin, hori gustatzen zait. Astearteak beste kolore bat hartu du Thelonious Monkekin bida. Morea haien. Oh. Gaurko egunez, 1903an Women's Social and Political Union elkartea sortu zuten Erresuma Batuan, Emmeline Pankhurstek gidatutako talde sufragista. Zuk espero zenuena porrota sentitzen duzu barrenean, burutik pasatzen zaizuna momentuan, arrastaka eramaten zaitu lurretik, kanpin baten antzera zoaz bidetik, berdin du nor zaren zer modu zauden. Ba, horrela bai, guazen egunak dakarrenarekin, gaur egunkari banatzaileen mundu eguna da. Eta maialen telabide dator, The Pat Metheny sound izango dugu izpide. Eta gazteeko liderrak egitasmoa ezagutuko dugu Leire Olanoren eskutik. Arkakusorekin hitz egiteko aukera ere izango dugu. Badakizue menestra ederra ekartzen digula beti, eta gaurkoan, otorduen ordutegiak, ezkontzetara joateko gomendioak, piragua, zubia eta euskalo. Ba, orduan prest, ez da? Ba, bai, urriak 10 ditu gaur eta asteartea da, eta hori ospatu egin behar da. Ongietorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin Jaun Andreok txiste txarren erregea, alegiko semea Julen Goikoetxe hor begozo egunon. Eta zuei ere. Zuekin garrantzitsuenetakotzat onduen ahoskatzen dakien euskal kazetaria eta txisten erregina tarteka, egunaren arabera, asteartea badabintzat, bai, Goiori ezeiz Arandi, egunon! Egunon! Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 651 du goizak 10 eta 14 minutu, urriak 10, gu 3, Laister 4 izango gara eta hurrengo 2 orduetan zuekin bat egitea dugu helburu ongietorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Zer egiten du gorpuak? Kajan daramatenean. Zer egiten du sagar ondoak gerezi denboran? Zer egiten du txano gorritxok tartaloren koban? Zer egiten du ilun abarrak azken arnaskoran? Zer egiten du ametsak loa zordi ezaiodan? Zer egiten du komunismoak Japongo bandera? Zer egiten du arrozaren ezkontza bezperan? Zer egiten du oroitzapenak bideokameran? Zer egiten du bizi lagunak amaren karteran? Zer egiten du gauak zaireko aurren begiradan? Zer egiten du fusileinkeak kafesmekikaran? Zer egiten du etorkizunak usoen gara? Badakit, Popatik taldeak horrelakoren batean esaten duela kantu honetan zer egiten duen astelehenak astearteetan. Eta gaurkorako nahi nuen, baina abestia osorik entzuten gabiltzan honetan, ez dakit gure horrengo gonbidatu agurtzen ari ginela edo, baina uste dut pasa dela, astearteri referentzi. Egiten du asteartea, Ez da pasa. asteazkenetan. Zeo paria. Baina asteartea asteazkenetan zan, ez astelehenak asteartetan. Balio du. Balio digu berdin. Bai. Ez dakarrenetan. Goizeko 10 eta 18 ditugu eta dagoeneko txatean ere mentxe dauzkagu batzuk eta bestek gu agurtzen. Egunon gaztiak indiokerrek, Ander Zubiagak egunon Ander. Etxeak ejatuko, gaur Thelonious Monken jaiotze eguna da, Maialen Tellabide Paz Mezeniri buruz hitz egitea dator, iaia saio guztia zuretzako moduko izango da. Eta txiste txarra kontatu ditugu, ze badakigu Anderri gustatzen zaizkiola. Bai. Baina ez dugu Anderri ez dugu denbora gehi lapurtuko, badakigu bere bakarkako proiektuarekin dabilela, horreko astean argitaratu zen Elur izeneko lehenengo kantu hori, eta bueno, bere sareetan dakigunez, gauzatxoak datoz, eta hor dabile prozesuan. Hemendik idatzi digute Gorkak egunon, Goiuri gaztea, nire maite dut da atzo hasi zala bakaio astea, ren pintxo lehiaketa, 27 tabernetan Hernanin, haze giro bazion, astean zehar, urriak 20 arte, etorrita dastatu hartuko du ardotxo bat edo. Ez da bat ere plan txarra. Eta Gorka galdetu du ekaitzala, bai, ekaitze Goikoetxearena izango da, zer egiten duen Popatik banden kantuaren letra. Bai, uste dut guztiak direla bereak gainera, beraz ez dago zalantzarik. Baina guk maite duten tarteari aseraman bar diogu, eta Julen Goikoetxea horbe gozok kontatu beharko digu zer maite duen. Ni gaurko honetan maite dutez batekin nator. Aspaldian gertatu etzitzaidan gauza bada, ez zait askotan gertatu, baina garbi esan da sekulako amorro ematen didana. Zuek zer moduzko kopilotuak zarete? Inigo ixo. Nik erantzun dezaket biongatik. Erantzun? Badago meme bat oso graziosoa dena, eta irudikatzen duena gidari bat eta kopiloto bat. Eta gidariak esaten dio kopilotuari. Ez, ostras, hori etzan gure irtera? Hori esaten du gidariak. Gidariak eta kopilotuak. Ostras, bai, baina bia entzun zete mazoari nahi zen jartzen. Goiuri pixkat horietakoa da. Ez dizu abixatuko irtera noiz den, baina musika ona jarriko du eta konbertsazio emango du. Eta gauzat esango dizut. Nik nahiago dut, konbertsazio ematen duen kopilotoa eta musika ona jartzen duena, ze moldatzen naiz ni mapekin eta irterekin. Konversazio eta musika ona jarri zik gehiago behar duzu. Eta galtzen balin bazara, bueno.
Galtzen bali bazara, Aurkituko duzu bidea. aste honetan berriro gertatu zait, galdetu eta norbaitek egitea mitikoa ezker eskuarekin horrela eta eskuina esatea. Eta gogatzen dut, umetan eraitak etzuela galditu nahi izaten zen madarikatzen hitzezan, beti gauza bera gertatzen zelako. Bai, jute zegoen kiston txapa sartzizu, esku bitartzi ez dut, eta besola ezkerreta. Eta ja, ez alperperri galdetuet. Baina bai, galdu ezkero, beti dago galdetzea, ez? Han aurrea xogo eskubita esaten duten horiek, Han aurrea xogo, ja, ibakikilako. Asmazan, ondan. Ez, bueno, kontua da. Lenguan nik idatzen, eta beste pertsona bat kopiloto zioan, eta aspaldian etxitzeetan gertatu, baina gertatu zen, une batean, gure aurretik zioan autoak, egin zuen, alak moduzko maniobra arraro bat, eta zer da eta kopilotoak, bere ezker eskuarekin, segulako bozinazoa. Bera kopiloto zion, eta nik idatzen ibalo, eta esan nion, a ber, ez eski gaizki egin du, eta ez da izerreta. Ja, baina azteko zuetzoaz gidatzen, bestetik ez dakizu nik nola reakzionatuko nuken edo akaso nik ez du bozina joko edo zea, eta bestea, egoera arrisku itxera iruditu ditzetan ez, zu gidatzen zoazela, beste batek eskua sartzea hori, volantera eskua eramatea, eta noiz edo noiz gertatu zitzaidan, baina espalditzaidan gertatu da sekulako amorro eman zidan. Buah, ja. Nire lagun poetak ala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira. Hemen apoak apa biakatzen dira. Gauza esango zen nik ez dut maite dut krisitan egotea. Ze ari naiz errepasatzen hemen ere maite duten WhatsApp talde propioa eta uste dutena gaztaduta dauzkadala. Hori nire ohiko egoera da. Maite du krisia, aste arteko izan bederatze dertetik 10 bitartean, estuasunak izaten ditunak. Zein da zuen maite dut, hau, Juri? Maite dut ez bat daukat. Ara, ezkor xamar etorri gara aste artea da, horre? Aste artea data, badakizu, begira, ni ez naiz Borja Semperren zalea. Ez naiz Borja Semperren laguna. Ez naiz Borja Semperrek azkeneko orduetan esan dituen adierazpenen bat ere mireslea edo. Ez zait bat ere gustatzen esan duena. Baina uste dut, are gutxiago gustatzen zaidala Borja Semperrek zerbait esaten duen bakoitzeko jendeak txiokatzen duenean zerote dio Barbarak honi buruz. Barbara datorkit burura. Barbara nolakoa zen eta orain Borjarekin dago. Ziur Barbarak berdina pentsatzen duela. Barbarari ez aldio lotxa ematen gauero Borjarekin ohera sartzeak. Barbara uste genuen modu batekoa zela eta Borjarekin ezkontzean erakutsi digu benetan zer pentsatzen duen. Borja Semperrek hitz egiten duen bakoitzean ez da Barbara goenagari buruz hitz egin behar. Naiz eta bereiek harreman sentimental bat duten. Eta iruditzen zait, jendeak egiten duela oso, ez da egitez, pentsatuz Borja Semper baino askoz aurrerakoiagoak direla, hori esaten dutenak, ez? Borja Semperren iritziak atzerakoiak dira, eta gu askoz modernoagoak gara, eta askotan ezkertiaragoak, eta hori ez, garapenaren aldekoak, eta ez Borja Semper bezala. Eta komentario horiek egitean uste dut erakusten dutela, hain aurrerakoiak ez direla, ze badago paternalismotik, eta badago sexismotik, eta badago machismotik komentario horietan. Naiz eta izan zaitezken Barbararen, heitarra esan barren, heitarra ez, baina ez zaizu zertan Barbara Goenaga gustatu edo bere iritziekin ados egon, baina zergatik sartu behar duzu, edo aipatu behar duzu Barbara Goenaga Borja Semperren albiste bakoitzean. Eta hori da, zuentzako, Euskal Txiolandiako moderno sasia ditu guztientzako. Etzarete, uste duzen benzein, modernoak. Xilik eta bestik ez dago, Jure? Dudik gabe. Baina ados zaude? Oso ados. Guztiz. Baina ezer gehitzerik ez zegoelako. Listo. Amen. Zu hortan hemen. Oie. Eta zuke salatu duzun hori, baino larritasun gutxiago dauka, baina inoiz entzun dizut Juri eta ados nago horrekin ere, jendeak zen necesidade dauken dagoeneko beste 20 pertsonak Twitterren azpimarratu duten ideia bera eurek ere azpimarratzeko.
Eske... Dagoeneko 20 pertsonek esan dute. Bai, hau bai, baino beste hortan ez daki zer. Ados, eta akaso arrazoia, zuk ere igual gauza bera pentsatu duzu. Baina ez duzu idazten dagoeneko 20ek idatzi dutelako, baina badatoz beste 20 atzetik gauza bera idaztera. Eta balin bada, zuk zure Instagram, Twitter, Facebook kontuan idazten duzun zerbait, naiz eta ja jendeak aipatu duen, bueno, behintzat, zuk ere zure iritzia eman nahi duzu eta hor geratzen da. Nik ezin dut jasan, ez dakit, pentsatu Inigo zarela pertsona oso ospetsu bat, eta jartzen duzula argazki bat, ez dakit, zure autoarena eta matrikula ikusten da. Eta orduan jendeak idazten du, norbaitek idazten du. Kontuz, matrikula ikusten delako eta matrikularekin informazio asko jakin daitekelako. Zergatik jun behar dute. Beste 70 pertsonek idaztera argitalpen horretan, eske Inigo nolakoa zeran, matrikula ikusten da, eske ez duzu pentsatu. Eta beste batek, Inigo hori da, edukitzea buru gutxi, eske matrikula ikusten da. Ja ez da, esan dute, Zen necesidade zuk ere esateko, zu ere konturatu zarela, eta zu, eske dena atalaia moraletik egiten da hori dena. Aserre etorri naiz, Bai, asteartea duzu, astearte latza. Julen? Kanpote isilik musean bezala. Bai, isili jotek gore komeriak. Obe. Julen, goikutxe izango da, arku transformazio handiena izan dezaken pertsonaia, bere iztun eta lotxen arteko kudeaketari dagokionez. Zezu Julen ezagutu dezakezu eta badirudi hola tipo, isil, lotxati xamar, eta hola distantzia pixet hartzen duretako, eta kaixo. Emaiok azte bete. Horain etorriko dira 20 lagun esatera Twitteren, ez da horrela. Ez, uste dut probablegoa dela 20 lagun etortzea Twitterren esatea. Esango nikek! Ez da itezela etorri. Pentsa, nire maite duta da oarkabean zure bizan kriston garrantzia hartzen duten kontzertu hoiei. Entzuten ari gara Jackson Brownen Dr. My Eyes, 1987ko bertsio bat dago, baina iraganetik ere bazetorren kantu, bere kantu zaharnetako izango da. Borrokatu nintzen pianorekin intro hori garai batean behar bezala jotzeko. Eta kontua da, nire piano irakasle zenak, Xavier Zubeldiak, zuk ere Julen ezagutzen duzu, eta zuk ere Goiuriz, hemen entrevistatu dugu, Xavier, behin ere ekarri zizkidara disko batzuk. Hasta ginen eraben nintzen, garai hartan oraindik diskoak entzuteko diskoa behar ziren, zegoen Spotify torrelakorik. Eta tartean Jackson Brownen disko bat, eta flipatu egin nindun. Eta jo nintzen Jackson Brownen kontzertu batera oso gaztetxo Donostiako Victoria Eugenian jo zuen, banda amerikar, beran amerikarra da, banda ikaragarri batekin, eta momentu hartan kontzertu hark izan zuen nire bizitan balio bat. Bida, Jackson Brown asko gusta zaitipo. Urteak igaro dira, eta kontzertu gura nerezako da, bizen ikusidan kontzerturik berezienetakoa. Jackson Brownek ez dut uste Euskal Herritik bire egin duenik orduzkeroztik, edo etorri baldin bada gertura, edo Espainiara estatura, edo Frantziara enaiz konturatu behintzat, eta distantziarekin kontzertu horrek hartzen du kriston pixua, eta bera bestiak entzuten ditudanean, badaukat buruan Victoria Eugeniako kontzertura, eta hori da nire maite duta. Bide batez maite dut eza ere banuen nola erdi bideratuta, baina ez. Nahikoa bado maite dut ezekin, astearte ilunekin, 27 gradu, zerua oskarbi, Euskal Herria tropikala. Venga, animo, gora bihotzak! Barruan geratzen badira, txartu egiten dira. Hori ere kontuan hartu. Baina ekonomizatu egin badira, kaso biharko gorde dezaket eta Julen. Vale. Zuek uste duzu gure gaurko lehenengo gonbidatuak maite dut eza esan nahiko duela? Ez torpegi txarra jarri, Leiro Lano Jimenez, ezertan sartu horretik, egun honetan ongitorri bigarren kafera. Urbildu mikrofon hortara, mesedez? Eta, konta iguzu, zina zure maite duta? Zerrenda luzea da. Hori gauza da. Baten bat aukeratu beharko bat zenu, gaurko egunearekin, astearteekin. Bueno, bizkat komentatzen nahi zaten honen arira, ez? Natura esango nuke. Natura. Beraz, gaurko egun Euskal Herri tropikal honekin, naturarekin harremanetan izateko plana daukazu? Bai. Gaur lan saioa eta gero tartetxe bat hartuko dugu. Naturaren mua joteko. Ederki goizeko 10:00 orain txorkeztuko dizugu, Leire Olano Jimenez.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Larrialdi klimatikoa, planetaren etorkizuna jokoan dagoela, jasangarritasunerantz jo beharrean gaudela, horrelakoak entzuten denbora daramagu. Agintariek ozen botatzen dituzten mezu borobilak izaten dira askotan, baina gero praktikan jartzetik urrun geratzen direnak. Hori ikusita, norberak bere kabuz egin dezakeenak gutxirako balio dezakeela sinetsita dago asko eta asko. Gizarte aktibatzea da gaur egungo erronka nagusietako bat, eta hori du jomuga beste hainbat gauzaren artean gazte ekoliderrak ekimenak. 20 eta 35 urte bitarteko gazteei 6 hilabeteko jasangarritasun eta lidergo formakuntza ematen zaie Kutxako gunearen eskutik. Aurtengoari azaroan emango zaio hasiera eta izena emateko epea zabalik dela baliatuz, duela urte batzuk egitasmoan parte hartu eta gaur egun bertako talde gidari modura diharduen Leire Olano Jimenez gonbidatu dugu bigarren kafera. Egunon berriz ere, Leire? Egunon. Bueno, esan dugu, azaroan ekingo zaiola aurtengo gazte ekoliderrak egitasmoari, jada azken xetasunak faltan guztia prest? Bueno, hortxe gabiltza, bai. Pixkat, ekimena bai, daukagu forma eman da, eta bai, daukagun erronka da gazten gana iristea. Entzulei aurkezte aldera, zer da gazte ekoliderrak? Gazte ekoliderrak nik behintzat ulertzen duten bezala, da bizitza ibilbide bat, trebakuntza bat, 6 hilabetetan bizitu dezakezuna. Jasangarritasunaren inguruko erronken aurren, ez? Bai, larrialdi ekosozial klimatiko guztien aurren, ikuspegia pixkat aratago eramaten lagundu dezakeena, ez? Holistikoki edo ulertzeko. Pentsatzen dut, proiektu hau martxan jarri beharra izateko edo jartzeko, hainbat behar edo gabezia somatuko zirela, ez? 20 eta 35 urte bitarteko gazteengan fokalizatutako egitasmoa da, ez dakit ze gabezia edo ze behar somatu ziren proiektu hau martxan jarri behar izateko. Bueno, egia da bere ibilbidea daukan proiektu bat dela, ez? Formakuntza bat, eta urte esentetan atera 30 inguruko gazte talde baten osaketa. Eta egia da azken 2 urtetan eta aurten gabiltzala hortxe, ez? Nola zalantza horrekin nola iritsi gazteengana, zabaltzen ari garako, baina zerbaitekin kostatzen ari zaigulako, ez? 30 bat inguruko taldea osatzen dela aipatu duzu, 20 eta 35 urte bitarteko gazteena, ez dakit, profil zehatz batzutako jende izaten da, arlo zehatz batzuetatik datorren jendea izaten da, edo nork hartu dezake parte, ekimen honetan? Bai, esan dezun bezala edo nork hartu dezake parte, eta hori da honen helburua, ez? Aniztasunez betetako talde bat izatea. Nik parte hartu nuen urtean, adibidez, gaunden hezkuntzako jendia, ingenieritza, kimikak, artea, kultura, haman komunen zeon puntu bat, izala, pixkat erronka hauen aurren eukiditzazkegun kezka eta motivazioiek, ez? Baina bai da denentzako irekia ona eta hori bilatzen duna. Eta horrek ere aberastasuna emango dio, ez da, esan nahi dut, arlo ezberdinetatik eta profil ezberdinetako jendeak ikuspuntu ezberdinak ekartzeak, horrek ere aberastuko du. Bai, zalantzi gabe. Hor dago gako guztia. Azkenean bakoitza bere ibilbide gazte izan da ere, bere ibilbidea daukagula, ez? Bakoitza gure ibilbidea, sinismenak, ikasketak, jomugak, eta orduan hortik handatozen ibilbide guztietatik datorrela aberastasunari esan duzu bezala. Jasangarritasuna, aipatu dugu hasieran, Leire, esaten da ez, etorkizunari begira, oraingoz, baikorregi izateko arrazoiak edo ez dauzkagula akaso, gazteengan jartzen da fokoa baita ere, beraiek izango direlako etorkizuna, lidergoa ere aipatzen da kasu honetan, ez dakit gaztei teoria erakusteaz aparte, ekimenak hartzeko ere balio die gazte ekoliderrak proiektu honek?
Bai, ala ulertzen dugu guk behintzat, edo nik behintzat ala bizitu dut, ez? Hor parte hartu detenean, askotan aipatzen dugun zerbait da gazteengan dago etorkizuna, eta askotan esaten dugu, ez? Zenbat zama daukagun gazteok, ez? Denon arteko zerbait izan beharko dugu, ez? Orduan, pixkat sistema hortan, ez? Bai da nik uste dut pieza bat, nun klik batzuk egin arazten dizkizuna, pixka sentitzeko hor zerbait egin nahi dut, ez? Denekin guztiekin batera, baina nik ere hor aktibo egon nahi dut. Askotan esaten da ez, gauzak hasiera bat galduta ikusten ditugunean mugitzen garela, hori da estrategia? Jendeari gauzak oso beltz jarri behar zizkio mugituko baldin bada? Ez dakigu, egia gu ibilbideen sartzegeanen, bai dagoela behar bat, igual beltz jarri baino, errealitatea mai gainen jartzeko, eta zoritxarrez bai da nahiko iluna, baina bai sinisten dugu argiz betetako ibilbide bat izan bardula, ez? Eta bai kortasunetik badagolako zer egin. Zuzeu esan duzu, duela urte pare bat, gazteko liderrak egitasmoan parte hartu zenuela, eta gaur egun, bertan diharduzula lanean, zer izan zen Leire Olano proiektura erakarri zuena? Zer deitu zizun arreta? Azkenen aukera sortatu zanean formakuntza edo ibilbide hontan parte hartzeko, bai ontzian arrazoi ezberdinak, ez? Igual kontzientziazio ezberdinak nekarzkilako bai ibilbide ezberdinetatik, izan elikadura, kontsumo ereduak, izan bizi dugun ongizate eredu eta ez, egunerokotasuneko bizitzak. Eta gero hau behin bukatuta aukera sortatu zanean honi jarraipen bat emateko, bai sentitu nula, eske hau denok bizitu behar dugun zerbait da. Eta proiektuaren berri izan zenuenean, erakarri zintuen horren ostean, behin barruan sartu zinean, formakuntzarekin hasi zinetenean, zer izan zen topatu zenuena? Topatu etena da benetan barrutik sortzen den ibilbide bat izan daitekela, ez? Eta askotan igual hitz hutsetan edo abstraktuagotan edo gelditzen den zerbait izan da ere, badagoela zer barruan, ez? Eta badaudela benetan egiteko gauzak eta hori, barrutik sentitzea dituzunen gauzaiek, bai, zentzu bat hartzen dutela. Esan dugu, izen emateko epea zabalik dagoela, Kutxaren webunean sartuta, interesa duenak bilatuko du informazioa, eta programari begira jarrita Leire esan dugu 2023ko azaroan hasiko dela, eta 2024ko apirilera bitartean 19 asteko iraupena, 20 orduko formakuntza izaten da, eta saio presentzialak, asteburuetako irtenaldiak edo egonaldiak tartekatzen dira, programa horrela gainetik azaltzeko nola definituko zenuke? Bai, nik definituko nuke, hori esan duzun bezala, 6 hilabetetako ibilbide bat, nun hilabete bakoitzean bloke bat daukagun gai ezberdinak jorratzen ditugunak, ez askotan hitz egiten da jasangarritasunan inguruko 5 P-etaz, pertsona, planeta, parte hartzea, hor ezberdinak daudenak, orduan hilabete bakoitzen gai horren inguruan ibiliko gea bueltaka, gai konkretu batzuekin, nun gai horiekiko etorriko dian pertsona aditu, inspiratzaile, pertsona erreferente ezberdinak, ez, lagunduko digutenak pixkatu lertzen gai horiekiko nondik lurreratu, ez, izan kontsumo ereduak, izan ekofeminismoak, izan zaintzak, eta gero horren barrun, ez, trebatzen edo guk atalorri deitzen diogunaz gain, bai eukiko ditugula aipatu dituzun bezala konbibentzia asteburu batzuk, eta beste topaketa ezberdin batzuk, lantzeko ere gure lidergoa, baina lidergoa ulertuaz, zerbait garapen pertsonal, talde sistemikotik, referente ezberdinekin, eta gero proiektu bat garatzeko aukera eukiko dugun ibilbide bat, eragileen erronka zuzenekin. Alde batetik nolabait ere alor teorikoa edo egongo litzatekez, gai ezberdinen inguruko formakuntza jasotzea, eta gero trebakuntza aipatu duzu, lidergoa aipatu duzu, ez dakit, lidergoa berez izan behar den zerbait da, edo garatu daiteken zerbait da? Lidergoakin usteet beti dagoela hor, edo Nikola sentitzen dut, ez? Punta fin bat, ez? Oain arte igual nola ulertu dugun lidergoa, eta horren barrun ze etiketa euki ditzazken, ez? Baina bai da, edo nik behintzat nondik ulertzen duten dela, ipatzen nun bezala, ez? Lidergo bat, zure buruakiko konfiantza bat hartzeko, taldean ulertzeko nola mugitu, eta sisteman ulertzeko nun gauden, ez? Orduan, horren barruan, badauka ibilbide bat sakontzeko, ez? Liderraren figura, akaso, gizartean ez dago ondo ikusita, ez? Liderra bat izaten da normalean, kasu honetan zerbait ezberdinaz, kontzeptua ezberdina da.
Bai, hortikan ulertu arazi nahi dugu behintzat, ez? Ego behintzat hortan sinisten dugu, ez? Nun zu pertsona aipatzen una. Azkenean zure buruakiko konfiantza bi hartzen dezunen, gero ulertzeko taldean eta gizartean nun kokatu, ez? Eta trebakuntzaz ari garen honetan, nola garatzen da lidergo hori, edo pertsona batik, alde batetik ezagutza teorikoa transmititu daiteke, ikasiko du edo jasoko du, baina lidergoaren trebakuntza hori nola gauzatzen da? Bai, azkenian hor pertsona bat egongo da gure bide laguntzan, berena James izena duen neska bat, bada ona oso sartuta, ez? Gizarte eraldaketako, eraldaketaren formulan teoria askotan, eta bea bide lagun eukita, beukiko ditugu talde lanen aritutako ariketak, lan pertsonalak hausnarketara bideratuak, lidergotza ulertzen dugu ere aktivismo hortatik anez, nun adituen hitzak entzun nahi ditugun, nun ikertu nahi ditugun gauza berriak, nun proiektu bat edo erronka berrietara aktibatuta hor, ez, kalera atera eta martxan jarri nahi dugun, hortik ulertzen dugu lidergotza. Zuk aipatu duzu, zuk parte hartu zenuela, gaur egun bertan diarduzu, zuk bizi izan zenuenetik eta orain ikusten duzunetik, 30 laguneko talde horretan, batzuk ez dakit, lidertzarako joerak gehiago izan dezakete beste baino, nola bizi dut 30 laguneko talde horrek prozesu guztia? Bai, uste oso lidergotza mota ezberdinak daudela munduan, ez? Eta hor dago aberastasuna ere, ez? Nola organikoki ere bakoitzak eratzen duen berari datorkion hori, ikusten duna nondikan nahi duen ahaldundu, ez? Bere burua eta bai, ikusi dira badaude kasuak nun lan aldaketarako pauso bat eman duna, edo sustatu duna ez dakit, udaletxetako partaidetza aktibo baten egoteko, edo talde aktibistetan gehiago sartzeko, edo informatuago egoteko, edo bidez berdinak hor. 6 hilabeteko formakuntza honen ostean, esan dugu, alor ezberdinetatik datorren jendeak hartzen duela parte, gero ikasten den hori edo lantzen den hori, garatzen den lidergo hori edo dena delako hori, norberak bere alorrera eramateko moduko formazioa da, esan nahi dut, hor ere badago egon liteke aberastasuna, hau da bakoitzak bere alorrera eraman dezakela hori? Bai, zalantzi gabe, eta pixkat hori da ere trasladatzen duen mezua, ez? Zuk alor pertsonaletikan hartu itzazkezun ekarpen guztik bezala, ez? Zure egunerokotasuneko bizi estiloan aplikatu nahi dituzun gauza guztik bezala, zure alor profesional edo landu nahi dituzun beste bidetan ere ate asko irikitzen ditu ibilbide bat bezala ulertzen dut. Bai. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da, aroz, eta taldeak zela. Zure kasu ere aipatu dugu, bertan parte hartuta, inguruan bertan geratu zinela lanean, horrelako kasu gehiago ere izan dira, beste bide batetik etorri, eta gero norbaitek erabaki duan, nik bide honetatik jarraitu nahi dut. Barkatu, Li. Ez mikroa izita nuke. Bai, egon dia kasuak, non hori igual denbora luzez enpresa batian lan egon eta azken pauso hori nola eman ez jakite hortan lagundu duna pauso ematen eta aldatu dana, edo ez aldaketa bakarrik hain ez askotan igual putzuz aldatzera eramaten gaitun aldaketa bat bezain haundila edo, komila tartian, baina bai aldaketa txiki horiek egon, ikusten dituzu. Bai. Esan dugu parte hartzaileen profilak anitzak direla, esan dugu programan alor ezberdina lantzen direla, irakasle modura edo parte hartzen duten pertsonak ere pentsatzen dut arlo ezberdinetatik etorriko direla. Bai. Azkenen gerturatzen dian islari edo gonbidatzen ditugun islari horiek datoz eredu ezberdinetatik, datoz enpresetatik, datoz administrazio publikotatik, datoz eragile aktibo ezberdinetatik, individuo bezala, bai. Eta esan dugu, 6 hilabeteko formakuntzaren ostean, hor sortzen dela zerbait, eta
Gazteko liderrak ekimenean parte hartutako inbaten artean, baduzu, Gekos elkartea sortuta, hori da kaso ez, egiten den horrek baduela zerbaiterako balio duenaren isla garbia, konta iguzu, nondik nora, zer den Gekos elkartea? Bai, Gekos elkartea gazteko lider sarea bezala definitzen den talde bat da. Duela urte batzutatik ja sortuta zetorrena gazteko liderrak duela urte batzuk hasi zanetikan. Eta bai azken edizio hauetan indegula pixkat batzuk berrartu, ez? Ohandikan oso definitu gabe daukagun talde bat bada, ez? Noruntza jo nahi egun da ze helburu ditun. Baina, bai daukagula nahiko garbi, kontzientziazio, sentsibilizazio bat jomuga daukan multzo bat gehala, ez? Zentzu hortan. Esan dugu, zuk duela urte batzuk parte hartu zenuela, gaur egun bertan diharduzula lanean, zuk zure esperientziat oinarrituta, ari da gazteko liderrak egitasmo bilakaera bat izaten, ari da aurrera pausoak ematen? Bai, ari da, eta gu ere bagaude horra hausnartzen, ez? Zein dan formatu egokiena olako zerbait bizitzeko, noruntza hartu behar duten bide hauek, bada oain artekoak eukidula arrakasta edo zentzu bat, eta egia da, bizitza eraldatzen di joan baitan, proiektu hauek ere, denak joan behar dula egokitzen ere mugimendu horietara, ez? Orduan, begiak irikita ikusteko, ze aldaketak hartu behar baldin baditu, noruntza joan behar duen. Eta parte hartzaileek 6 hilabeteren ostean, zer barneratuta ateratzea edo zein dira zuen helburua parte hartzailei dagokina, zertan eragitea gustatuko litzaizueke? Bai, azkenen hor olako ibilbide bat bizita gero, bai da bilatzen deguna barrutik klikoiek sortzea, ez? Eraldaketarako agente bihurtzeko, gehien bat hori, ez? Kontzientzia bat hartzeko zein dan benetan bizitzen egan errealitatea, pixkat komentatzen eginean erronka guzti hauen aurren, baina ez bereziki hor profesionalizatzeko, ez? Gehiago, egunerokotasunen presenteago bizitze hortan, gaitasun gehiago ukitzeko ere, zer rekurtsotatik informazioa bildu, ze pertsonengana jo laguntza behar dugunean edo informazio eske, edo pixkat sare hortan kokatzeko, ez? Eta, iritzi kritiko bat osatzeko, eta, pixkat hortik. Esaten da, aldaketak su bajuan egin behar direla eta denbora luzean egosten egon behar dutela, akaso hori da gazteko liderraken helburu. Ez da ekintza puntualak eta asteburu batean, ekintza puntual batean goia jorstean, hortxe su baju hori bintzan, naiz eta bajua izan, piztuta mantentzea. Bai, guztiz. Azkenian aldaketak eta olako saltuak ez diagun batetik bestea ematen, eta bai da prozesu bat, eta zure egunerokotasunen sartzen dezun ibilbide bat, zentzu hortan. Bai. Eta pentsatzen dut zuentzako aurrera begirare hori izango dela, ez? 30 gazteko talde hori urtez urte osatzen joan, eta urtetik urtera 30 gehiago baldin badira, su baju hori piztuta mantendu dezaketenak, hobeto. Hori da, bai, hoxe. Leire Olano, esan dugu, Kutxaren webgunean, gazteko liderrak egitasmoari buruzko informazio guztia eskura duela, interesa duen orok, bertan eman dezakeela izena, urriaren 20 izango da izena emateko azken eguna, eta azaroan hasi, eta apirilera bitartean luzatuko den formakuntza izango dela. Leire Olano Jimenez egitasmoko arduradunetako bat, mila esker gaurkoan gurera gonbidatzeagatik, eta kontatuko diguzu gurerago, nola doazen gauzak. Eskerrik asko zuei. Bai, musika joan zaigu, baina bagoaz segituan berriro, Eres más malo que la quina,
que el veneno que pega. 10 minutu ditugu goizeko 11 izateko, eta hementxe gara Iko Kuiagoa entzuten azken egunetan esan dizuegu, oraindik gure Instagramen baduzue, bihar goizera arte, bihar goizean egingo baitugu zozketa, ostegunean Tolosan izango dira, eta ostiralean Donostiako Dabadaban arratsaleko 9etan, eta orduntxe izango ditugu, edo hortarako izango ditugu guk, zozketan bi sarrera bikoitz parte hartu duzuen guztion artean, bihar goizean zozkatuko ditugu, eta parte hartzeko horixe sarrerak idatzi, gure txatean, gure WhatsAppean, 688-724-4 telefonoan, edota gure Instagramen ere, hortxe storytxoan baduzu zeldatxoa, sarrerak idazteko talde italo, venezolar, espainiarra, lehenengoz izango da Euskal Herrian, eta hori aste honetan gertatuko da, ostegun eta ostiralean, bihar, sarrera erabazleak nor diren, kontatuko dizuegu. Peor que manda más, eres peor que mala hierba, que un dolor de muela, tú eres pura maldad. Peor que el capital. Eres más malo que un tsunami, que la guerra, tú encarnas todo el mal. Eres peor que picadura, peor que la preamuda, tú sabes torturar. Eres peor que el ambicioso. Goizeko 10:40 minutu izango dira 12 segundu barru, eta aurrera egingo dugu, hain zuzen ere, gaur kontatu espadigu zuegu ere, o akaso kontatu dizuegu, egunkari banatzaileen nazioarteko eguna delako. Eta gustatu zaigu aitzaki hau urrengo gonbidatu elkarrezketatzeko. Keep calm and bigarren kafea. Egunkariak horrikatu eta amatatu nun argia gauak etzidan. Estatu Batuetako egunkarien masa ekoizpena bete-betean sartu zen 19. mendearen erdialdean. Prentsaren urrezko arotzat jotzen den garaian. Orduan sortu ziren egunkari saltzaileak, albisteak kaleetatik oso estilo bereziarekin oihukatzen zituztenak. Extra izan zen, beste herrialde batzuetan ere, emblematizatu zen oihua. Piztunun berriro 1800 eta 1989 urteak New Yorkeko prentsa markatu zuen. Garai hartan oso ohikoa zen kaleak umez beteta ikustea, euren egunkariak txanpon baten truke banatzen zituztenak. Newsboyak bezala ezagutu ziren, nagusiki bi enpresa buru banatzen zituztenak. Newsboysak bezala ezagunagoak ziren hauek lan egiten zuten Joseph Pulitzer, Worlden jabearentzat eta Randolph Hearst journalen sortzailearentzat. Garrantzitsua da, argitzea, eurentzat lan egin arren, benetan ez zutela eurentzat lan egiten, merkantzia euren kabuz erosten zutela bizimodu ateratzeko. Paper muturontan idatzin ezan zura. Orduzkeroztik grebak, aldarrikapenak, ofizioa duintzeko borrokak denetarik izan da urte askotan, eta urteak ere badira urriaren 10 nazioarteko egunkari banatzaileen edo egunkari banatzaileen nazioarteko eguna dela. Eta guk nahi izan dugu Aitor Oiartzabal egunkari banatzailean gurera gonbidatu minutu gutxi batzutan arekin aritzeko bada ere. Aitor Oiartzabal, egunon eta ongietorri bigarren kafera. Egunon. Gauza xelebra izaten da nazioarteko eta munduko egunen kontu hau, ze akaso egunkari banatzaile den Aitor Oiartzabalek ez zuen egun honen berri gaur goizean martxan jarri denean, edo bai? Enakin ideirik ez. Aizu Aitor, Atariako banatzaile zara bila honan duela gutxi 10. urte horrena izan duzu, eta gure lankide Mai Gorostiagak monologo ederra egin zuen ospakizun festa horretan, eta keinu egiten zuen, berak buzoian egunkaria topatzerakoan
hartzen diola egunkariari olako V moduko forma bat, ez erditik tolestuta, eta berarentzat hori badela bumerana, badela irriparra, badela gauza asko, eta nolabait hori topatzerakoan irriparrea ateratzen zaiola. Ofizio zaharra da, zuk 4 urte daramatzazu egunkariak banatzen, baina ez dakit inoiz ere konstiente izan zinen, jendearentzat buzoian egunkaria topatze horrek sortzen duela, ez alako irriparra eta alako goiza beste modu batera hasteko aldartea. Pues bai, nire arkideun aspalditi naiz da irriparra batekin jasoten egunkaria ni banatzen hasi baino leno. Eta mantentzen duzu beraz, joera hori jakitun zuri ere gustatzen zitzaizula. Bai. Oso garrantzitsu iruditzen zait gaina. Aizu, nolakoa da zure lana? Goizean goizetik egunkariak nonbait bildu eta banatzen hasi, nola izatean da jarduna? Goizeko 5:00 jeki, osaldu, eta goizeko 6:00 arte banatzen, biloanako gasolinigin hartzen, eta bilagunata ziturkil banatzen. Nola egiten duzu banaketa? Oinez, ibilgailu batean, nolakoa da lan hori? Oinez. Eta zizurkil gora eta horrelako herrietara joan beharra izaten duzu? Ez. Bilagona eta zizurkil beran. Eskerrak, bestela... Bai, bestela oinez gomaldan gora eta nahiko. Bestela kotxean jomarko nuke. Aizu, lehen kontatu diguzu, eta nik esan dut 4 urte daramatzazula lan honetan, nolakoa da, egunkari banatzaileen lana, pentsatzen dut, egunero ere topatuko dituzula anekdota txikiak, jendearekin tarteka topo egin, askotan maderikatu, igual portal bat irikitzeko ere komeriak dituzulako, nolako izaten da egunerokoa? Egunerokoa jendea ordu hortan topatzen dut, baina portaletako eta maderikazioak ez portal gehienetako giltza dazkat, alde horretatik ondo. Esaten dute giltza asko izateak botere asko suposatzen duela, pentsatzen dut zure jabero hortan giltza mordoa dagoela, eta denak norenak diren, ze portalekoak diren ere aklaratzeko, nahiko txukun izango dituzula, ez da? Bai, dena daka berez helbideakin jarrita, eta giltzakin asko zarresago itea giltza gabe baino. Bai, gainera goizeko orduetan timbra jotzen hasteko ere, nahiko ordu txarra. Ez, goizen giltza egin ditxedena. Leku batzutan ez dazka giltzak eta portalen azkitu guzti dituz, baina gehienetan giltza azkitu. Inoiz gertatu zaizu, bezeroren batek deitzea, edo topatzea, izu gaur ez dut egunkaria buzoian topatu, akaso beste bizilagunen batek hartu duelako, edo horrelakoak gertatzen dira, edo jenea nahiko fini bitzen da? Noiz behinka gertatzen dira, baina nahi ez diate ditzen, ataria ditzeu eta gero nahi esate diate. Eta kaletik jendeak egunkari banatzailetzat bazauka, behintzat jendeak badaki, Aitor Oiartzabal guztien duela bere etxean egunkaria edo... bai. Ezagutzen diatena bai, baina bestela ez dakit. Aizu, eta ez dakit, beste anekdotarik edo inoiz gertatu zaizun, banatzen lan horietan, azken 4 urte hauetan, gogoan duzun momenturen bat, azpimarratuko zenukena edo esango zenukena, egunkari banatzaile izatea, hauxe da, egun hartan pasazitzaidan hau edo beste hau. Egual ditxarra itzionen, etxea busti da jatetzen, Hori ez da gauza goxoa izaten beraz. Ez, goizean atatzezea eta ez dago ebirik, eta gero ebiazte ditu eta ez dago esterik. Baina lan eskertua da bestela, jendeak inoiz izaten dizu, eskertzen duela egunkaria etxean topatzi hori, edo bentsat badakizuzuk ere edo nola da? Hasieran batzuk eskertzen dizu eta baina gero beste gabe. Ohitura txarra dugu gizakioke hasieran gauzetaz konturatu da gero aztu. Gero aztu, horixe da. Gaztetan nire kasua meintzat bazen, parrandati bueltan egunkariak bazuen alako baremo bat, gero berandu xamar joan da ere, bronkaren tamainoa zenbateko izango zen, egunkaria gure etxeko atarian uzten zuten, eta etxera igotzen bazenuen naiz eta berandu izan, bronka aurrengo gunean gutxiago izaten zen, txak etxean zegoetelako. Eta napolitanak igoezkero, are gutxiago. Are gutxiago, bazuen horri, berandu, egunkari atean topatzen bazenuen, bazenekin berandu zetozela etxera. Baina egunkari igotzen bazenuen, bai. Urrengo eguneko bronka ez, baina begiratu luze horiek apur bat leuntzen ziren. Leuntzen ziren, ez da. Aitor Oiartzabal, aizu, eskerrik asko guretzat tartetxo hartzeagatik, eta batez ere zorionak gaur zuon, egunkari banatzaile honen nazioarteko eguna da, beraz, tartea lana bukatuta balin mazabiltza, kaso tarte hartu lagunei izateko aizue, gaur auta beste data pintxo mokautxo bat nire kontu, hori egiteko aitzakia eman badizugu, gu pozik.
Vale, mila esker deitzeatik eta agradezitera. Eskerrik asko izan ondo, Aitor. Bai, berdin. Batera zaztu ardo bat. Eta goizeko 11 puntu-puntuan ditugula, bagoaz naiz irratiaren estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, bertan dugu Jon Teiria Barrena lankidea. Jon, egunon? Kaixo, egunon daizuela guztio, egunon entzule guzti ere, azken ordea Gasteizko Michelingo langileen eskutik iritsi zaiguna, izan ere bertan zentroen arteko batzordea uztea erabaki dute, langileen uneko 70 inguruk parte hartu du bozketan eta horietako uneko 41,43 babestu du erabaki hori. Alegia, Gasteizko lantegiaz gain, Aranda de Duero, Almeria eta Valladolideko langileek osatzen zuten interzentro erabaki organo hori uzte erabaki du Gasteizko plantillak. Lasarteko langilek ere antzeko erabaki hartu zuten 2015an, ondorioz Michelinen 2 euskal lantegiak autonomoak dira langileen erabakiari dagokionez. Orain Gasteizko langileen erabakia azkartu duena ekaineko auzia da, hitzarmen kolektiboa sinatzearen aurka agertu baitziren arabarrak, ez aldiz Espainiako beste lantegiak. Langileen erabakia aldarri historikoa dela nabarmendu du Labek eta horrek aukera berriak irekiko dizkiela Arabako langile euren lan baldintzak zuzenean negoziatu eta erabaki halko dituztelako. Eta Iruñatek ere azken orduko bat, kasu honetan gizon baten atxiloketa udaltzaingoak burutu duena 3 emakumeri ukituak egitea egotzita, poliziaren arabera astelen arratsalde honetan 37 eta 43 urteko emakume banari ukituak egin dizkio atxilotutako gizonak. 49 urtekoa da, gaua komisaldegian igaro du eta goiz honetan ziren epaiaren aurrera eramatekoak. Aurreratuko dizuegu ere 12etatik aurrera noski Gazara begira izango garela. Israelek dio mugako pasabide guztia kontrolpean duela ordu honetan, hori gaur goizeko albistea, eta eguartik aurrera ere fiskalitatea izango dugu izpide izan ere, oraintxe EH Bildu azalpenak ematen ari da fortuna handien zerga berri horren inguruko transposizioaz. Orain dela gutxi jakinarazi dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundiek nola ezarriko duten 3 herrialde hauetan Espainiako gobernuak sustatutako erreforma berri hori aberatsenek gehiago ordaintzea eragin beharko lukena. EH Bilduk dio ezagutu ostean aberatsenei tipo berriak eta altuagoak ezartzea zera legearen filosofia, baina 3 herrialde hauetan ez dela hala izango. Iker Casanova, EH Bilduko Bizkaiko batzarkidea. Eta hor ikusten dugu, zerga berriak eskaintzen dizkigun aukerak ez direla baliatzen. De facto, ustutzen dela zerga berriaren potentzialidade guztia. EAJ pase foral moduko bat egiten ari dela salatu du EH Bilduk, baina justu honen neurri edo erreminta honen izaeraren kontrako norabidean. Mundu guztian aldarrikatzen ari direnean, esfortzu berriak, aukera haundienak dauzkatenei, ekarpen haundiagoak ezartzeko, aberatzei zerga gehiago kobratzeko, hemen uste dugu EAJaren partetik filosofia eta norabidea kontrakoa dela. Beraz, oso kezkatuta gaude. Horiek gaur oraintxe EH Bildu ematen ari dena azalpenak, 12etatik aurrera zehatz mehatz azalduko dizuegu fortuna handien inguruko zerga berri horren gainean independentistek adierazi duten kezka nagusi hori. Errepidei begiratuta 15 errepidean une honetan kezka nagusia baipasa ireki dutelako, Berastegi parean, Gorosmendi tunelean, herri bakarra egongo da norantza bakoitzean irekita eta murrizketak izango dituzte bertan, salgai arriskutsuek 3 metro baino gehiagoko zabalera dutenek eta 4 metro eta erdi baino gehiagoko altuera dutenak. Horiek trafiko zuzendaritzatik une honetan jakinarazi dutena, bestelakoan ordu honetan ez da aparteko arazorik gure errepidetan eta eguraldiari dagokionez, amaierari gabeko uda honetan jarraituko dugula, goizak eta iluntzeak zertxobait fresko bai, baina hurrengo orduetarako zerua garbi eta epeletik eta itzaletik ibiltzeko gomendioarekin. Besterik ez gure aldetik. Eskerrik asko Jon Teiria Barrena, bagoaz guere aurrera, eta aipatutako egun gozu hau gozatzeko prest. Musika onarekin Maialen Tellabide dator. Maialen Tellabide datorrez, Maialen Tellabide hemen da. Egunon, Maialen. Egunon. Zari arentzuten.
zaiga entzuten. Hoi da nere galdera. Inork badaki, igual etxekoek jakingo dut ez dakit, edo kotxekoek. Inoiz entzun da, jasaldiren baten, aurten, justo aurten ez, baina aurrek urtetan, Gasteizen, Donostin. Ez dakit entzuten jarraitzen da, baina lehen Ander Zubillaga entzuten ari zen, eta akaso berak gustoko izango du. Nik baditut oso esango dugu. Pat Metheny zaleak direnak inguruan, eta horrexegatik ezagutzen dut proiektu hau, baina haze errealitatea. Bai, gaur Pat Metheny'n soinuaren inguruan hitz egingo dugu, ze Pat Metheny ez da bea bakarrik, bizik eta bere taldea, eta gero bera bakarlari edo kolaboratzaile moduan, ez da gizema, proiektutan ondan, baina bueno, lehenengo datu biografiko batzuk, pixkat ubikatzeko, ez? Patrick Bruce Metheny, ze, bueno, munduarentzat Pat Metheny, 54ko abuztuaren 12an jaio zen, Missourin, Kansas Cityko suburbio hauetako baten, bizi besteik ez duten iten toki horietako baten. Eta gaur egunean flipatu inun, baina 69 urte ditu ja, eta entrevistetan edo kontzertutan ikusten balima ez du, etzaio adina inundik nabaritzen, ze beste behin esango dut, tipo honek bai kriston pelazua daka, 70 urte ukitzeko, kriston melena daka, baina exagerazio bat. Hori izaten da zure irizpidea aukeratzeko zein gai jorratu nahi duzun, ez da? Ez. Edo beste modu baten, musikari honenek kriston hilea dakate, beste modu bat, beste planteamendu bada, baina orokorrien, ikustez du gizon hau da, hasieratik uste dala bere luka, ez, bera identifikatzeko modua, hile luzea, melena oso etxenteroan planola kardau bezala gaizki horraztuta, eta oraindik 70 urtekin ia mantentzen du, eta ez da egit, iruditzen admirable. Dago fito gaixoa oraintxe bertan, ispiluari begira esan... Pentsatzen, por la boca muere el pez azken. Ai Dios. En fin, bueno. Barkatuko diazu, parentesis egin gautu hemen, segure txatean ari dira nere alkandorekin sartuta zera. Bueno, sartu ez. A ber, Indiokerrek esan du Inigo, naiz eta gaurko itxusi ez izan atzoko alkandora hobeto geratzen zitzaizun. Gehiago jarri horrelako alkandorak. Horran ere maite dut, horrelako alkandorak jarri eta ongi geratzen zaien jendea maite dut. Vale, eskerrik asko, tarkako xugarkoa sosotxoa da, Inigi, Indiokerrek arrazi pixkat badu, kaixo, bueno, egunon arkakuxo zure txanda, 11 herritan izango da, Indioker maite duten txanda, 10 eta 4 izaten da, baina ondo pasatzen ari bazarete alkandorekin, adibidez, gaur, maiarentia diren soineko oso polita da. Eta egia da Inigo ximur egin da daukala alkandora. Eta okerrena da, plantxatu egin nuela, baina korrika eta presaka, eta zimur guztiak izizkidu erakendu. En fin. Beste wardrobe malfunction bat. A ber, da goxina estres bat. Gertatzen da momentu batean denon bizitzetan, ez? Arropa, laugarren mailakoak geratzen zaizkizula eta beste guztiak garbitzeko sestuan daudela. Nik dakat lavadora txuri bat zai etxian. Dakat hor toalla, galtzerdiak. Ze pro iruite zaiten, lavadora txuria hitz egiten dezuen jendea. Uf. Ba, eske ezin ditudanak berdin garbitu. Ezin dezu. Nik zela lavadora txuria jarri. Pila bat. Zure bizitzaren aldaketan nabarmena izango da hori tendesun egun. Gero harritu egiten da jendak ekartzen duenean arropa txuria eta esaten du, nola mantentzen duen zure alkandora honek. Perborato sodiko. Txuria. Flipa dingo ez. Iulen londuiak biseten. Pelazoak eta lavadora txuria, gaurko gaia. Nik Pat Metheny buruz nahi nunitzain, baina bueno, desbiatzen gara. Bueno, Indioker bai, badakit maite dutana, baina lanean nabil eta ez zeten boroki, ondo, Indioker. Onartuta dago, baina bai, Pat Methenyren pelazoaz, eta Pat Methenyren talentazoaz, horretaz ez egin nahi dugu. Talentuaz. Jazz garaiki da, progresiboa, latinoa, fusioa, hau edanak jorratu ditun musikaria da, ze askotan izan da esaten dugu, baina ez da, ze oraindik martxan jarraitzen du, de hecho, ekainean azkeneko diska ateazun, asko gomendatzen dizuet entzuta, Dream in a Box, odolako zerbait deitzen da. Da, uste, beha bakarrik, gitarra soloa, esango nuke, edo akompainamendu minimoarekin, hola, bai, izugarri intimista, izugarri polita, benetan gomendatzen dizuet entzutea. Bere bizitzan zehar, karreran zehar, sari guztiak jaso daitezken guztiak jaso ditu, hoien artean 20 Grammy. Eta artista bakarra,
Grammien historian zehar, 10 kategoria ezberdinetan irabazi ditunak 20 Grammy horiek. Wow. Ez da gutxi, esate hori, osea, pasada bada, pues, solo onena, disko garaikide onena, jazz contemporáneo disko onena, arreglo onena, ez da, ekizer, pues horrela 10 kategoria. Eta gaur, osea, naiz da, 70 urte euki iaia, martxan jarraitzen dut, eta ziur nago lehena berandu, pues jo, ja Grammy honorifikoren bat edo jasoko dula ja martxa hontan, naiz eta lan ateatzen jarraitzen duen, da kontzertuak ematen dituen mundu osoan zehar, ze batek pentsatu dezake agian ja adinak nekea ekarri diola, baina ez. Osea, pandemian guztiok euki dugun paroia izan zun, eta berriro lanera, osea, jazta, olako simple. Ari gara esaten musikari, eta egia da, Pat Metheny dozorren gainetik musikari dela, baina bere instrumentuan olaiko katzaren gitarra dela esango nuke ez. Bai, jazz, gitarrista, eta gero, experimentazioan asko ibili den. Bai, gitarrista, bai. Ez que kontua da hori, nik zerbait holistikoa bezala ikusten dut Metheny. Bai, ados, baina, bai, gitarrista da, bai. Naiz eta, kuriosamente, bere kompozizioia guztiak pianoan idatzita dauden lehen da bizi, eta gero gitarrara pasatzen ditu. Así naiz eta munduak pianista bezala ez duen ezagutzen, lan prozesuan pianoa oso instrumentu garrantzitsua da. Bere txean pianoa jotzen gustora ikusiko genukela. Hori da, bai. Baina, munduak gitarrista bezala eta kompozitore bezala ezagutzen du. Oso gaztetatik izan da onda musikari handien inguruan, Gary Barton, ezagutzen dugu Gary Barton, vibrafonista? Bai. Beste ditzingo dugu. Geri ez, baina bai, Gary Barton. Iguikatzen apurtxo bat, vibrafonista, historiako vibrafonista garrantzitsuena agian, ze instrumentuari izugarrizko bultzada eman zion mundu improvisatorioaren munduan. Parentesisiki bat, frikismoaren izenean, vibrafonoa entzuleako katzeko izango litzateke xilofonoaren forma duen instrumentu oso handi bat, xafra metalikoak dituena, baina batez ere motor baten bitartez eta elektrikoki mugitzen den motor baten bitartez, nolabait ahotsean pixkat efektu hori egiten duena, nola egin mikro ondoan, baina badago zerbait vibrafonoren tubo horietan joan etorri sentsazio bat egiten duena, eta vibrazio moduko bat sortzen duena, eta hortik vibrafona oso instrumentu interesgarria da, eta oso zoretatxua. Zerbait erortzen den bazaizu instrumentu horren gainean, mateu 80.000 kazularo izizitula sukaldetik. Eta kriston trastoa kontzertu batera mugitzen. Oso bat abantaia, Gutxi ditu. Abantaia bakarra da. Eta garestia, fijo. Vibrafonista bat balin badago kontzertu hori eskiniko duzun inguru horretan, eta vibrafono bat bertan, akaso gonbidatzak ezula. Bestela ez. Bueno, gizon honek, Gary Bartonek pupilo bezala hartu zuen nerabea zanean, 19 urte edo, eta kuarteto ikonikoa kinteto bilakatu zuen Pat Methenyk. Gerora lehenengo diskoa grabatu zuen Jaco Pastoriusekin. Itzein genuen Jaco Pastoriusen inguruan. Pat Metheny grupen lehenengo diskan, dan uste tirukotea, Jaco Pastorius dago, basuan. Beraz, belaunaldi antzekokoak izango dira. Jaco Pastorius da 4 edo 5 urte zaharrago. 51koa da Pastorius? Urte, 3 urte. Apurtxo bat, baina kinta berdinekoak. Kontua da, gainera zen garai oso ona Jaco Pastorius entzat, oraindik ez zegoen bere gaixotasun mentalean sartuta, ez zegoen bere droga arazoetan sartuta, beraz zen Jaco Pastorius ona. Ona en el sentido de, ona lan egin zezaken Jaco Pastoriusa eta funtzionatu zezaken Jaco Pastoriusa, horrela utzi dezagun. Ez Jaco Pastorius gaizkilea, ez. Jaco Pastorius ona. Ez que oso desmadratua ontzan gizon hori, dana esan berda. Esan desmadratua de arazo potoloa zeukan bere bizitzan eta maila guztietan afektatzezun arazo horrek. Esango nuke etzuela arropa txuriaren garbigailua jartzen. Baina, bere kasuan berdintzegun. En fin, hortik aurrera, Pat Metheny Group taldea sortzen da, eta más o menos 70 aurrera, 77 aurrera edo, egonkortu egiten da talde hori, eta esan dezakegu, ezin dugu Pat Metheny Group bezala bakarrik, edo Pat Metheny gan zentratu, baizik eta Lyle Mates eta Pat Metheny. Hor dago sustrai potentena. Eta James jarri baldin badezakegu, nire teoria da, Instagramen jarri nonain dela pare bat egun, nire iritziz da, historian idatzi den abesti politena Re Mayorren.
James, osea, izugarri polita. Eta ega Lyle Mays entzuten noin. Hasieratik jarri ez dakizu? Ez eta igual pixkat korterraroa gatzen hitz egiten jartzen naiz. Baina hau ez da James? Bai, James da, baina hasieratik jarri bai. Ados. No, etorri handia bidegor. Polita dala. Polita, bai. Polita, barremai horren dago, eta nik uste dala, osea, historiako abesti politena, osea, Bibaldiren kontzertuen gainetik, baina oso gainetik. Ze hori, ez da izan bat biolin demora usten berdina egiten, no? Beste zerbait da. Osea, holako argi dakat. Baina, bueno, berdin dio. Bueno, a ber, zerk egiten du talde honen soinua hain bereizgarria. Piskat, analizi musikalea sartuko gara purtxo bat. Esan dizudan bezala, 78 inguruan osatun zen taldia, eta laukotea, digamos ja, arrakasta gehiena izan zuen laukotea, Danny Gottlieb baterian, Mark Egan baxuan, eta Lyle Mays teklatu, sintetizagailu eta pianoetan. Eta noski Pat Metheny, evidentemente, laukotea. Nik uste, bueno, nik bakarrik pentsatzen, osea, historiak esan du, talde horretan pieza garrantzitsuena Metheny aparte, pianista dela, Lyle Mays. 2008an hiltzan, 74 urterekin edo, gaixotasun bat izan omen du urte askotan zehar, gerra asko mandiona, eta azkenean zendu zen, ez? Eta Metheny gruparen pieza oso garrantzitsua jontzan berekin, ze komposizioetan parte hartzen zuen. Eta, de hecho, abesti gehienak bikoteka daude sinatuta. Metheny eta Mays. Gaur egunean beste musikari batzuk osatzen dute, eta urteetan zehar kombinazio asko egon dira, ez? Baina, bueno, digamos hori, Mays eta Metheny bikotea hortxe mantentzen zela, pues, 78tik 2008 arte, ez dela gutxi. Entzungo dugu Have You Heard, eta Have You Heard abestiarekin ikuste talde honen soinuan dauden ezaugarri gehienak alko ditugula entzun, así que jarri, emaia zu volumena honi. Hale, a ver, bazen konpasak nortzera eta hori gana. A ver. Asi da festa, bai. Volumena igo horretik konturatzen ari nintzen, azterketa zetorrela. A ver, guazen, batez ere pultxo aramaten baldin badegu, emaia zu volumena, ez zentzuten. Oin lagoan dijoa, bat, bi, iru, bla. Kontua da zein dan, zatiketa dara, taka. Dijoa semikortxetara edo kortxetara, berdin dit. Horrek esan nahi du, pulso bakoitza edo kolpe bakoitza bitan banatzen degula. Hau da, tipikoena Pat Methenin. Ez ditu irunaka zatitzen, baizik eta binaka. Jazzean normalena zer da, irunaka zatitzea. Hor da, bere jazz estiloa edo bere musika improvisatu estiloa, ez dio jazz aditzen asko, zatiketa binarioa dauka, horrek esan nahi du, hori, kolpe bakoitza bitan banatzen dela. Zer ditzateke desberdintasuna, takata, hori da, takata, ez? Pat biru, hemen da, pat bi, hori da desberdintasuna. Abiadura ezberdinetan, kasu honetan, a toda leche, baina bai, hori da lehenengo ez daugarria. Bigarrena, claro, orain soloa egean zuten, baina, bueno, melodia entzungo bagenu, hasieratik, konturatuko gineteke, oso errex abestu daitezken melodiak diala. Zeren, normalean, eskala bat edo bi damakite asko jota, hau introa da, introa dago zazpian. Zazpi eta bost edo horrela guztero. Esan, nazten ditu konpasak, baina oso naturala geratzen da dana. Venga, melodia. Konturatzen mani bazarete, abestu daiteken melodiak dia, ezin dit, oso errexak dia berez. Neurtzeko ez, neurtzeko, konkretuki abestitan nahiko puñetera da, baina bestela,
uste dela mi bemol maior, kasu hontan, melodia demora guztian, eta ez da hortik mugitzen, asko jota notaren bat ola pixkatarraroa, baina kontua da demora guztian eskala batera hiltzen dela, hori adibidez, jazean ez da gertatzen, normalean jazean aldatzen da melodia pila bat eta oso melodia komplikatuak dira. Zein da hemen gakoa? Mezenik berak, bere hitzetan esplikatuta, berak paisaia bat plantatzen du. Horizontea oso argi dago, dela melodia. Eta horizontea lerro liso bat oso argi ikusten dena, baina azpian gertatzen den guztia, ekosistema esan ezagun, hori da oso aldakorra dena. Eta hor dago harmonikoki txitsa guztia eta mami guztia, eta horrek ematen dio soinu oso berezia abestiai. Zuk konturatu gabe modulatzen naizea. Osea, zure belarria tonoz aldatzen dijoa, baina zuetzea konturatu. Zergatik, melodia denbora guztian oso lineala delako, baina ordea azpiti gertatzen den guztia aldakorra da. Hor dago Mezeni taldearen gakoa, eta hor sartzen da pianista pila bat, eta hor nabaritzen da nola pianoan konposatutako abestiak diala, ze oso kontzeptu orkestrala daukate. Oain timbrea, nik esango nuke, beste talde batzukin konparatutaneko timbre berezia daukan taldea dela, eta lehen da bizi, pianista euki behar dugu kontuan. Pianoa jotzen du, teklatua jotzen ditu, eta sintetizagailua jotzen ditu. Ordea, pianoa jotzen duenean, hori bai alteratuta da. Osea, dauka reverra sartuta, dauzka ez dakizen bat efektu sartuta, orduan piano entzuten dugunean ere, zerbait alteratua entzuten dugu. Eta gero baita ere esan behar da, gitarra eta pianoak sarri melodia elkarrekin egiten dutela. Eta melodian baita ere ahotsa erabiltzen da. Ez da ahotsa abeslari tipikoaren moduan erabiltzen, baizik eta instrumentu bezala. Eta horrek beste kapa bat, beste geruza bat egiten dio timbreari. Hortaz gain, gitarrak ez doaz amplifikagailutik. Erabiltzen dituzte monitoreak bakarrik. Eta konkretuki, estenatoki gainean 4 monitore. Osea, Mezeni jotzen dago eta ez dauka bere amplia, baizik eta dauka maira sartuta gitarra, por linea esaten dena, 2, 3 eta 4. Eta 4 horien artean, ekualizatu egiten du bere soinua. Horrek, baita ere beste kalitate bat ematen dio soinuari, eta beste ezaugarri batzuk, ez da entzuten balbula soinu hori, edo soinu puskatu hori, baizik eta da oso soinu garbia, oso fina, oso egonkorra, eta hori da beste ezaugarri bat. Gero, gehiago, soinu teknikaria talde hontan oso garrantzitsua da. Talde guztietan. Bai, bereziki hontan. Zeneiz eta izan 4 pertsona estenatoki gainean, edo 4 edo 5, depende zenbat perkusionista dauden, pitote hori dana ekualizatu inber da. Eta egonkortu inber da. Eta lortu behar da, geruza bakoitza behar den volumenean entzutea. Eta hortarako oso soinu teknikari fina behar dezu, bai estudiorako eta bai zuzenekoetarako. Kasuntan David Oakes izan zen soinua lantzen edo soinua eraikitzen lagunduzun horietakoa lehenengo urteetan, eta seguraski gerora aldatu zen, baina lehenengoa, digamos, soinu hori lortzen eta bilatzen David Oakes. Eta bestaletik nahasketa, naiz eta 80-90ko hamarkadetako musika izan, oso musika temporala da, ze nahasketa lana da, produkzio lana bikaina da. Orduan, gaur 2023an entzuten gaude 93ko disko bat, eta ez da nabaritzen. Ez da nabaritzen teknologia benetan aurreratu denik, eta ez oso ondo grabatuta dauden gauzak dira. Eta gainera hemen Mezenik badauka obsesio puntua dela, berari etzaio inporta soloa grabatzerakoan soloaz balin bazaio gustatu kendu eta beste bat jartzea. Osea, ez du zuzenekoa kontzertuetarako. Estudioan baldin banago, alik eta solo onena egiten saiatu behar naiz, beraz, hau ez zaitu gustatu, kanpora, beste bat egingo dugu, baina ez dugu gainontzekoak enduko, ez? Osea, benetan editatutakoa bestiak dira. Hori pixkat jazzaren purismoaren kontraposizioa edo. Bai, baina esaten dizuetan bezala, berak ez du bere musika jazz kategorian sartzen, baizik eta musika improvisatua. Zer gertatzen da, diskoan grabatuta dagoen zerbait ez da improvisatua, jazta. Osea, oso ikasitakoa, oso landutako zerbait da, eta ediziorako ez daka beldurrik, eta gero gainera baita ere, 9 gitarra jo behar diala, nik joko ditut lasaion. Osea, ez zaio inporta, produkzioa disko bat ateratzeko bere bizikoa beretzat.
eta pake hau. Claro, gero dago Pat Metheny gitarrista modura. Gitarrista bikaina da, historian handia zen honenetakoa, eta gainera bere soinua apropos bilatutakoa. Osea, berak planteatu zuen Wes Montgomeryk hau daka, ez da ginork hau daka, eta beste honek ez zerbait dauka, nik nerea behar dut. Eta soinu hori benetan bilatutako zerbait da. Osea, ez da kasualitate izan, istripu bat izan ondo horrela jotzen dut, ez. Konstienteki bilatutako soinua eta konstienteki bilatutako perfekzioa, ez? Tempo da groove izugarria dauka, artikulazio bikaina dauka, artikulazioa da notak jotzerakoan daukaten definizioa. Zenbat eta argiago izan artikulazioa, notak hobeto entzuten dira, besterik gabe. Orduan, kasu honetan izugarri ona. Eta soinu laua dauka, ez dauka skinkeririk soinuan, eta gero baita, nahi ditun gitarra mota pilo bat jotzen ditu, de hecho Picasso gitarra oso berezia da, entzungo dugu, flipatu ingo zuen. Inork zalantza bali madaka, gitarra bat da. 52 sokakoa. Hor dago, arpa bat, baju bat, hiru gitarra. Bai, luthier kanadiense batek, emakume batek egindako gitarra, apropos Methenirentzat, Picasso gitarra bilatu Googleen flipatu ingo ezue, ditu 4 mastil edo horrelako zerbait, bi gurutzatuta, ez dakizen soka, hemendik handik, ez dakizer, benetan maestriaz jotzen duen instrumentua. Eta, beste batzun artean, 6 eta 12 sokako gitarrak, baita ere akustikoak, eta sitar gitarra, Last Train Home entzungo dugu, hau da abesti ezagunetakoa, eta geratu izenburuarekin, Last Train Home, azkeneko trena etxera. Hor da kazu trena. Hau ez da gitarra bat, baizik eta sitar gitarra bat. Ekialdeko instrumentu bat, soinuan modulazio hori egiten duen, holako soinu hori daukana, ez? Izugarria abesti polita, gomendatzen dizuet oso horik entzutea, benetan, transportatu egiten zaitun abesti bat. Baina, sitarre gitarra bezala ere, ez da sitar tradizionalaren claro, elektrikoa, eta hori guztia, gitarra batera adaptatutako sitar bat, hola esango dugu, ez? Azken batean, Pat Methenyk teknologiaren inguruan beti egidu apustu, beti izan du apustu egonkorra da, apustu finkoa, beti aurrera egiteko eta beti innovatzeko, baina ere Pat Methenyk bezala sonatzen jarraitzen du, nahiz eta soinua aldatu, zupa egizu Pat Metheny dela. Sitarra esan da, Rabixak tare adidez datorkigo burura, bide batez Nora Jonesen aita. Eta arek indiatik sitar askoz tradizionalagoa gero egin zituen bezalako gozak ez, baina ekarri zuen pixka sitarra, soinu oso indiakoarekin, eta orain entzun dugun hontan, ja nabari da ez, beste experimentaziorako askatasun bat. Baita ere sintetizagailuak jo ditu gizon honek, eta lehena astu zait gauza bat aipatzea oso garrantzitsua. Pat Metheny grupean bateriaren lana plateretan dago. Ez da ia partxerik entzuten, ez da ia kolperik entzuten, baizik eta platerak dira. Partxea danborra, nola baita danborra, bai, kaja, bomboa, bai, baina tomak eta hori dana, ez dituzu entzungo, timbalak ez dituzu entzungo, batez ere platerak. De hecho, seta ikusten bali mazute, ez dakit, igual 10 plater desberdin daude bateriaren gainean, exagerazio bat. Eta, basan dizuet hasieran, diska berria atera du, izugarri intimista da, gomendatzen dizkizuet Pat Metheny solo, edo Pat Metheny beste gitarrista o beste musikari batekin, jotzen duenean, bez dela Pat Metheny Group. Oso disko politak dira, oso intimistak, eta gitarristak direnei edo gitarra ikasi nahi dutenentzat, benetan gomendagarriak, ze
oso polit jotzen du, oso polit. Eta bukatzeko, esker berezi eman nahi diot Luis Jimenezi, ze Luis Jimenez Bostonen ikasizun, Berkeleyn ikasizun, eta izan zen Pat Metheny ikaslearen ikaslea. Eta bere graduazio egunean Pat Methenyk eman zion titulua. Osea, oso gertutik izan duen, oso gertutik ikasi duen pertsona da, bere bizitza guztia dedikatu dio Pat Metheny ikasteari eta hori guztia, gaur kontatu dizuedan dana, pues berari esker dakit, eta hori, pues bere webgunean ikusi dezakezue Luis Jimenez, jerekin, .neten, ikusi dezakezue bere lana, eta hori guztia, eta hoxe, eta aprobetxatu net, urrengo astien itzingo detena, esateko, primizia, aurrera tingo izuet. Tentsioa. Tenorio Junior, atera dute pelikula berria, 6an, oin izenak, Trueba eta Mariskalek, atera dute pelikula berria. Eta nahi nizuen kontatu nik aurrekurtian tip honen inguruan, baina esan nun, ez da interesgarri izango, eta oin pelikula indue, aurreratu intzaizkit. Orduan, pues bueno, urrengo aztien sin falta itzengo izuet Tenorio Juniorren inguruan enbalo diskoa, zera, altxor bat, eta ez dugu oraindik musika brasileñoa zitzegin, así que ja bazan garaia. Ados. Datorren astean badakigu, Tenorio Juniorren inguruan hariko garela, Julen etxegolan egin barri jugu, Bai. Diskoak entzuten hasi, eta ze disko esan duzu? Enbalo. Konpasak entzuten, konpasak... Baitaren urtu inberda, danen inberda. Txekolan danak. Maialen Tellabide, mila esker, eta datorren astera arte. Zaindu. Izan ondo. Aio. Goizeko 11:22 minutu, oraindiken bigarren kafeari asko geratzen zaio kontatzeko, eta gaur, aritu gara hainbat proiektu ezagutzera ematen, aritu gara egunkari banatzaile batekin, aritu gara Pat Methenyren giroan murgiltzen, eta oraindik Arkakusorekin beste gauza oso serioetan murgildu behar dugu segituan, bagoaz Arkakuso landeruntz. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta berantzuteko audio bederrez konfiguratuko du, eta hortxe daukagu. Zer daukadan nik hemendik oraindik. Iruñe, egunon. Egunon. Ondo entzuten gaituzu? Bai, primeran. Beti bezala. Primeran ez, naiz irratian. Hola. Primeran beste plataforma. Ederto askoan. Hori da. Oso ondo, Zara berri. Apo Yuri. Primeran guztion euskarazko. Bai. Baina norbaitek pentsatuko du ari garela iragarki subliminalak egiten edo. Ez. Ni oraindik ez diate ordaindu, así que ordaintzen. Segin dut nik hemen, hauen nuen horrela gertatzea nahi, azken kampania basiko garen arazoetan. Horen behi. Orduan, itxaso ikusi duzuen horbaitek? Ez. Oraindik. Ikusi nahi dut. Thrillera da, ha? Baina dakit zer gertatzen den. Mrs. Spoilers. Ez esan, Autozentsura, baina thriller bada, misterio badago. Nik uste dut ongi egongo dela. Baina, zuk misterioa argitu duzu? Bai, gainera ez kontatu didatela agatik. Utziko dugu beste. Parte hartu duzu? Ez. Agian horregatik zekien. Ez diote kontatu eta badaki zer gertatzen. Eta badaki, hori nola da posible? Ez du parte hartu, ez diote kontatu eta hala ere badaki. Gauzatxoak. Baina badakizu zer dakidan? Zer dakizu? Ostiralean ezkontza batetara noala.
Ui, ni duela 2 aste egon nintzen, bueno, duela 2 aste, duela 3 aste egon nintzen ezkontza batean. Eta zer moduz? Super ondo, a ber, bueno, Iruñe, zuk kontatu, ze kezka dauzkazun eta nik argituko dizkizut. Hori da, goiurik ez dizu zenbat irauten duen ajeak. Bueno, nik esango dizut, 2 aste. Baina ja bukatu da. Ajea bukatu da. Bai, ajea bukatu da. Vale. Hori beste gauzatxo batzu dauzka, baina ajea ez daukaia. Sí, kontua daukazu. Eske kontua da, hori, ni txikitan joan nintzen nire languzuen ezkontzara, baina ja heldutan ez naiz joan batetara, joan nintzen batera, baina ez da hau bezain berezi, hau da ja gertuko lagun batena. Orduan, jarri nintzen bilatzen interneten, ea bazoden gomendioak. Badakizue, sarea dagoela beteta beste pertsonei gauzak nola egin esaten duen jendeaz. Eta ara non topatu nuen, olako blog sarre bat esaten zuen, gonbidatu perfektuaren protokoloa. Ea zenbat bete izan dituzuen zuek, Bale, esan, ea ber. Eta entzuleak ere erantzutea. Lehenengoa, ez dut ezkontzan nik eklipsatuko. Claro, eske ez da zure eguna, ber, Juan. Ja, bueno, nik eklipsatu nuen ezkontza hau. Sentitzen dut. Nik ez dut ez esango. Bueno, inogo, zuk zure lagun bat ezkondu zenuen duela gutxi. Zenuen? Osea, zuk? Bai. Apaizelanak egin zituen, hori bada pixka bat eklipsatzea. Ez, hombre. Hor, jakin behar da, non kokatu. Eduki zenuen. Hor, kokatu behar duzu euren parean. Eurak ezkontzeko euren parean kokatu behar duzu. Aldare txiki bat zegoen bertan, eta Julen Telleria eta Bio jarri ginenan, anormala nahiten, ze alaxe egin genuen, eta, bueno, par pixkat egin zuten gonbidatuek, par pixkat egin zuten ezkongaiek, negar pixkat egin zuten ezkongaiek, musika pixkat ere jo zitzaien, jo genien, eta listo. Nik hartu nuen protagonismoa 20 minutu doida. Ezkondu egintzen dituen musika jozi nioten, eta etzen nuen eklipsatu, hori ezpada eklipsatzea, esango diazu zer den. Esango nuke, musika jotzerakoan da errespetu guztiarekin basu jolentzat, nik basua jo nuen Julen. Basua jotzen ezin da ezer eklipsatu. Jo, zara lehenengo pertsona altua zarena basua jotzen. Ez da egia. Eta gainera oso txiste txarra. Eta txiste oso txarra zan. Venga, arkako eurrengo astera dute. Venga, guazen urrengo. Gainera, tera behar nintzen zure alde, Iñigi. Bai. Hor esan behar nuen, eklipsatuko zenuela, baina ezkondu ziren pertsonek zuri eskatu zizutelako eta eman zizutelako espazio hori. Eta maitasun osoz hori eskatu zidatelako, baina marroi latza ere bai, hori esan nion ere lagun nahiarari. Nahiara, nik eskatzen diazuena, egingo dut, baina baina marron, hori hola da. Hori horrela da. Norbait ezkontzea, batez ere urbilegoa bada, uste dut marroia areagotu egiten dela. Bueno, ja marroia ipatu duzula, koloreekin, bueno, TikToken egonda azkeneko aste honetan bideo bat viralizatu dela Espainiar estatuko moda kazetari batek bere ezkontza hitz egin duelako eta salatu du bere gertuko norbait, ja ez dena gertukoa, joan zela bere ezkontzara txuriz. Eta berak jarri zuen gauzetako bat, zen inor ez joatea txuriz. Gaur ere sartzen da lo de eklipsatzearena. Noski, baina gainerazuk esaten balin baduzu ez dadila inor joan zuriz jantzita, eta protokoloa da. Hala ere esaten balin badu ni zuriz jantzita joango naiz, hor badago gaixtakeri puntu bat. Bale, baina gozat esango izuet. Niri, ezkontzetan, nola joan zaitezken jantzita, eta nola jantzita joan ez zaitezken esaten duten ezkontza horiek, zerrenda biltzera, hori batetik. Eta bestetik, igual momenturen batean, errebisatu beharko dugu ere, ze puntutaraino ezkontzak behar duten izan, ezkongaien protagonismo eta egorako lapiko jaialdi bat. Bueno, ezkontza bat da, ezkonti den maitasun festa bat, noski protagonismoa duki behar dutela. Bai, baina igual neortu egin. Beraien arteko maitasuna ospatzeko egiten den festa bada. Alegia, jatetxe guztia, eserita, zai egotea, ordu lorden bat, bi gonbidatuak sartzeko, saltoka,
jatetxe guztiak, zapia edo serbileta eskuan hartu eta horrela ventiloren moduan astintzen duen bitartean, hori 80ko hamarkadan gertatu zen, igual horri buelta bat emateko garaia bada. Ematen zaio buelta, hori ez da ezkontza guztietan egiten. 185. Diak badaugaia ez da bestia horrentzako. Bai. Hori zaio ezkontza guztietan egiten ino. Bueno, zure oso berezi izan dutelako. Zen horrelakorik, zure duela biei azteko ezkontzan? Nire duela bihazteko ezkontzari buruzko iruzkin itxusik ez egin, Ez dut egin, baina zuari zara! Zi, demontre. Egintzan serbilletaren asunto edo ez? Ez, hori izan galdera. Arkakuso, jarraitu... Bai, urrengoa zen protokoloa errespetatzea, eta nik uste dut azkenean horrelako gauzak, zapiarenak eta horrelako gauzak ere hainbat hotel eta horrelakoetan ospakizuna egiten diren espazio horietan hartu dutela sartu dutela protokoloaren barruan. Gero jakin behar da ea ezkontidek noraino nahi izan duten edo ja ezarriak akotxen artean izan zaien. Baina, bueno, badakizue, bitxiak aukeratzerako orduan ere, ez ara joan behar, Eguberritako arbol bat bezala, hola, superkargatua. Ez zara joan behar Eguberritako arbol bat bezala, garbi geratu zaigu. Oso ondo. Maitasuna tabu, eizeak eramaten dituen historietan. Nik zalantza asko dauzkat horrekin, ez, baina zer da gehiegi da, zer da gutxiegi eta... Pues hombre, nik uste dut joatea zure pitxi guztiekin gainean. Pues da, pixkat, baina ere da bakoitzaren araberakoa. Gure zea hori ez, nik oso kerrezpa naiz, Mexikon ezkontzaten egon nintzenean, eta kaso hau kultura amerikarrean ezaguna izango da, txuriz doaz ezkongaia eta bere lagun honenak. Ez? Ah, bai? Bai. Uste dut baietz? Ez? Estatuatuetako pelikuletan da ez da horrelakorik ikusten? Zuriz ez? Zuriz ez? Joaten dira las damas de honor kolore berdinez. Hori da, baina ez zuriz. Zuriz ezkontzen direnak? Hemen ari naiz ikusten. Txuriz jantitako horrezko damak dagoeneko indar hartzen ari den joera mundu osoan. Hor komeriak. Eta protokolo klasikoa usten duena. Bez? Azkenen hemen Asensio enteratuna horrelako gauzetan, parraiti duzu daitxo nahi, baino bida. Lagun honenak izan behar badute txuriz jomar direnak, hori ere kompromiso galanta, Ezkondu behar Claro. Zeintzu dira lagunik honenak, eta zeintzuk ez dira? Julen, hori da lagun talde bat euki eta lagun talde hori guztia gonbidatu ezin denean, lagun talde hortako batzuk gonbidatzen dituzunean bezalaxe. Gauza ondo itxusia da, baina gertatzen da uste baino gehiago. Bueno, baina nik horretan ere, ezkontza gauza da, jaleo bat, zertarako ezkontzen da jende, eso hartzen duzu taberna bat, egiten duzu parranda eta jazta. Parranda egiteko, nik oso ondo pasatu nuena, duela bi asteko ezkontzan. Oso taberna eta parranda ezkontzen zalea. Nik izan ditut denetakoak, eta egia esan, denetan gustora naiz eta maite duzun jendea da, eta nik ulertzen dut norberak festa nahi duen bezala egitea. Eta oso polita da elkartzea bi aldeetako jendea, lagunak agian egunerokotasunean elkarrekin egoten ez direnak. Pixkat testu ingurua... Jaietan bezala. Hori da. Herriko jaietan bezala. Herriko jaietan bezala. Aitzakia bat elkartzeko zure inguruko jendea. Baina hori guzti esan da, eta esanik pixkat adarra jotzen ari naizela, eta ez daukadala ezer jendearen ezkontziko moduen aurka. Pixkat ironiatik ari naiz. Askoz nahiago ditut ezkontza txiki hoiek parafernaliari gabeak jatetxe batean leku hartu, gero parrandatxoa egin, zutik jan, eta izaten diren horiek, 200 piko gonbidatuen ezkontza parafernalia zalego horiek, baino, batez ere, txikiagoiek ematen ditelako aukera, ezkongaiekin denbora igarotzeko. Eta azken finean, zure amodioaren festa balima da, eta ulertzen dut, gonbidatuak zuekin egotea izan beharko luke helburutan, niretzako txikiago horietan askoz erresago gertatzen da, eta hori gauza ona dela iruditzen zait. Bai. Dena den ikuste dut ere asko dela zer nolako harremana duzun ezkontzen diren pertsona horiekin. Eta zenbat agor konpromisoaz eurak zu gonbidatzea eta zu ere bertara joatea konpromisoarengatik. Eske jaleo bat da. Bai da jaleo bat, noski dela jaleo bat. Bizitza ez da erresa eta ezkontza gutxiago.
Hori horrela. Zure ezkontza hau gertuko norbaitena da? Bai. Gertuko da. Nire lagun honenetariko batena. Orduan zora garria izango da. Bai. Osea, izango da, vamos, lo más. Kontuz, alkolaren kontsumoarekin. Ordu asko izaten dira. Gero dago rezena. Iraupain luzea du, gero. Rezena euskaraz nola izango da? Berrafaria, afaria berbi? Berrafaria? Afabi. Wow. Eta zer behar dugun afabi baten? Abiak ez. Eskerrik asko, zuen laguntzatik. Jule, markatu? Nik arazoa daukat, ezkontzak ez ezki gustatzen orduan, esaten ari garen guztionek sekulako pereza ematen. Hori errespetatu behar da. Bai. Ez du zuen ezer kontra, ez zuen, eta guztaren nahi zentuten, oso ondo pasatuko du. Bai, eta badakit, eta Ostiralean. gero nire gutxitan egon ez, egon izenetan ondo pasizten du, baina aurreko guztiak ematen dit pereza bat. Eta gero ezkontzetan alkoholarekin kontu eta batez ere nastearekin. Lehenengo gomendioa, interneteko zea bezala. Irizentzarenean koktelera, han jateko zizkamizkan moduko bat egoten da, argazkiak ateratzen diren bitarte amaiezin horretan, 7 ordutik 27 egunetara iraun dezakeen argazkiek egiteko tarte horretan, zizkamizka bat egoten da. Eta hor, koktela nahi duzue probatu? Ez. Koktela ez. Koktela gaizki. Hoi duzue, edari bat hautatu, izan ura, mostoa, Coca-Cola, ardoa, sagardoa, txampaina nahi duzuena, eta horrekin tinko egin eguna, ze ez da idea hona izaten. Hasi koktelarekin, gero txakoli pixkat, gero beha chardonnea hemen badago, baina beltzea pasako geha, zezea atako dute bain txeurra jazpiko pixkat, eta ardo beltzak ineango deu, gero eseri berriz txakolinea pasa, solomilloakin berriz beltzaean, eta gero komeriak. Postrearekin kaba, eta gaizki. Gero ezkondu direna, baina protagonista bihurtu, normala. Normala. Aizuarka Kakuxo, alere, ezkontzekin ari gara, eta nahi dazu jarraituko dugu, baina nik badaukat oraindik gogoa jakiteko afalorduaren inguruan egintzen igun galdera mundik nora zetorren. Egia da, inkesta bat egin nuela Twitterren. Arkakuxo, galdetu zigunean guk zorotan afaltzen genuen, eta espero nun honek, eolako itxiera dramatiko bat izatea, zarbait gertatzea honekin. Dramatikoa mesede zinegi. Kontua da, galdetu nuela pixkat tanteatzeko jendeak noiz izango zuen aukera gehiago nire Twitcheko sekzio berria ikusteko. Bueno, berria, ez da berria, lehenagotik ere egiten nuen. Eta orduan, zer egin nuen galdetu. Ez dute esaten gaztelerazke preguntando se llega a Roma, hori. Eta orduan, bihartik aurrera, asteazkenero, datorren astean egongo da aldaketa bat, ze jarri dizkiate ebaluazio saioak gaueko 9:30 arte. Eta, klaro... Hori ezkontzako entartean jo karragoa da. Bai. Eta, izango da, asteazkenero, normalean, datorren astean izan ezik, 9:00-etatik 10:30 lasai izeneko espazio bat, dela elkarrizketa saioa, modu informal batean, gonbidatuak beste modu bat ez ezagutzeko. Ose, askotan, pertsonak ezagutzen ditugu gauza edo espazio batengatik, baina gehiago dira. Eta orduan, izango da pixkat horrela. Lasai, kuadrillan egongo bagina bezala, gonbidatuekin hitz egitea, eta biharkoa da oso berezia, nire laguna, uste dut hemen bigarren kafean ere ongi ezagutzen duzuela, edo bestela labankada bat sartuko dizue. Uxu errazkinekin egongo zera? Hori jakiteko, zuek eta baita entzulek ere bihar 9:00 nire Twitcheko kanalean egon beharko duzue, hor. Puntual. Oso ondo. Ados, eta uxu errazkin gehiago ezagutuko dugu beraz. Ezagutzen duguna baino gehiago? Baina hori uxu errazkin baldin bada. Agia da, agian ez uxu errazkin. Dakite, ikusiko dugu. Esango nuke, munduko 10 toki hausaz aukeratu eta bertako biztanlei galdetuta ere, 10etan jakingo luketela norden Iruñeren biharko gonbidatua. Misterio bat da. Ikaragarrizko misterioa. Aizu, Iruñe, badakit bestalde, nahi diguzula kontatu, egunotan Iruñera etorrizkero, zubia igarotzeko egun hauetan, zer egin eta zer ikusi eta horrelako kontuetan murgildu nahi duzula?
Noski, esan dudan bezala nik ostiralean ezkontza bat dut, beraz ezarete ezkontzara etorriko zuek ziurrenik, baina Iruñan badaude gauza askoz gehiago egiteko. 12an leku askotan jaia izango da, beste askotan ez, ze ez dago ezer ospatzeko, eta orduan, hemen txedoaz nire gomendioak. Hasteko, nik emango nuke hemen ditugun parketatik bueltatxo bat, ze gainera esaten dute eguraldi hona egingo duela, gero beste batzuk egingo duela euria, baina ez, egingo du ona. Eta takoneratik, Ciudadelatik, gainera Ciudadela normalan ere badaude esposaketak eta horrela, así que, Juan. Eta Yamaguchira. Badakizue Maia Romeroren abesti hori? Bai, Yamaguchi parkea. Pues hor, eta bertan dago leku bat, beti, nik uste dut, iruindar guztiok azten dugula hor dagoela, dela planetarioa. Beraz, euria egiten baldin badu, aukera oso ona da, bertara joateko, ze ez da oso ohikoa zure hirian edo herrian planetario bat izatea. Gainera gaztelaniaz oso izen guaia dauka, dela Pamplonetarioa. Pamplonetario. Julen oso planetarioaren zalea da. Bai! Egon zara Iruñekoan. Ez. Barkatu, bai, egon naiz. Ni eskolarekin joan nintzen. Nire bai, eskolatik joan ginen, baina gero ja... Baina Julen planetetara begira ibiltzen da, etxean ere, alegitik espaziora. Nire batez, Julen, atzon momentu batean uste dut krisia gontzela. Bai, jende astutu zen. Nazioarteko agentzia espazialarekin. Bai, refrigeratzeko likidoaren, ez dakit, nola esan, isuri bat edo izan zen, eta unoren batean, nazioarteko estazio espazial horretan larritu ziren, baina dirudienez, behintzat, emate zuena baino gutxiago izan zen, eta azkenerako berehala konpontu izan zuten, baina uste dute minutu batzuetan gauzak estu izan zirela. Pentsatzen dut, refrigerazio likido horrek ies egiten badu zure kotxean 15 errepidean, ez dakite, noain parean zabiltzala, iskin batean ibilgailua geratu eta garabiari deitzen diozula, baina espazioan zabiltzala, pixka bat korapilatu egiten da. Espazioan ez dakazu bide bazteran geratu garri, geratzeko nahiko leku badakatu, baina kontua da, zer gertatuko den, horrelako... Eta nondik jaurtiki zuten espaziontzea? Da, nazioarteko... Han goran, pentsatzen nun... Alde Rusiarrean itxuraz. Jartziteko, ara? Apaia. Zelenski izango da tartean. Akaso. Bide batez, planetarioko planeta txarra izango, ze iganderako uste dut Iruña inguruan euri izango duzuela, arkeko iso. Bai. Hori dioten ere iturriek, biharko zure gonbidatuan norden, zehaztu diaten iturri perek, igandean Iruñean euria egingo duela. Baina larun batean oraindik ona, temperatura zertxo bai jetxiko da, gehienezko temperatura 23 gradutara helduko da, pixkat urriko egun lehun baten itxuran gehiago gaur egon izaten ari garen uda tropikal ontatik ies eginda. Baina iganderako uste dute Euskal Herri iaia osoan, baina bereziki Euskal Herri hegoaldean eta barnekaldeetan euria datorrela, bai. Orduan larun batean, probestu beharko da ere Aldezarrera joatera eta pintxiko batzuk hartzera. Ui, eta ze taberna gomendatzen diguzu, ni da, depende, ze gustatzen zaizu. Gustatzen bat zaizkizu gehiago fritoak, ni joango nintzateke adibidez, el Rio Tabernara arrautza fritoa jatera, dagoela oso ona. Baldin bazaudete erresakaz, arrautz fritoa hobeto da Navarrerian dagoen ezkia tabernakoa, ze da potenteagoa. Eta gero, La Vieja Iruñan ere pintxo varietatea handia dago, eta niri badago pintxo bat gehien gustatzen zaidana arrautzaren arekin batera, berdin du izan ezkiakoa edo elriokoa, depende zure muda, da Baserri Berriko bombeja. Ez baduzu frogatu, ezagit zeren zain zaudete, Iruñera bisita bat egitera etortzera, eta eramaten zaituzte. Hortikan eta bagoaz gero planetariora, Julen. Plana egin dugu, beraz. Ezkontza batetara ez, planetariora bai. Noski. Guk joan aurretik Iruñek etorri behar du gurera, ez da? Bai, a ber, eske nik horrekin badut... Hemen super hype egiten hasiko gara. Igual entzulen artean zozkatu behar ditugu bi txarleku gure planerako. Bueno, kontua da,
nahiko tradizionala da, nahiz eta bin bakarrik gertatu den, nahiko bi aldiz gertatu da. Bigarren kafeko familiak egiten duela alako plan bat, eta da, piraguan ibiltzera joan, eta gero, bazkaldu, edo piraguan ibiltzera joan, eta gero afaldu, segun eta piragua plana zein den. Iluna barra ikustera joan ginen, Kayak Basque Countryko lagunen eskutik, eta ondoren afaldu egin genuen, eta aldiz bidasoa ibaia jetxi genuenean, Kayak Basque Countryko lagunen eskutik, orduan bazkaltzera joan ginen, San Martzial eta gainera esango nuke, Irunen bazkaldu genuela. Baliteke. Bidaso inguruan ibili gara beti Piraguan. Baina orain honetan, Piraguan ibiliko gara Tolosako Oria ibaian. Hori eguraldiak laguntzen badigu, euski, euritan ez gara ibiliko. Eta horren ostean, bazkari egingo dugu bigarren kafezaleok. Plan hau, plan itxia da, beraz eta izerratik kontatzen dizuegun. Kontua ezketuta dagoela planaren zati urtiarrarekin, Piraguan dagokion horrekin. Bai, ze eske... Nola egiten da Piraguan? Ni badakizue lehorrekoa izan da, kasik nahiago dudala lehorrean geratu hor pintxiko batzuekin, potetxo, eta hori bai. Zuek nola ibiltzen zarete kotilleatzen eta en plan hauari ematen, en plan eroriko da. Horrek ez du balio. Hemen Piraguan ibiltzen ez denak ez du bazkaltzen. Nola ez? Biltzen ditu nire eskua ura. Ez, beraz, hasi zaitez entrenatzen, Iruñe. Nahiko plan lasai egingo dugu, lasai, dena errez, dena leun, baina, bueno, hasi prestatzen, behintzat. Baina guztia? Guztia, bai, baliteke ipurdia pixa guztitzea. Bai. Baina hor dago xarma. Ura oraindik ez da oztu. Badirudi, urria eta ez, ura oraindik nahiko epel dator. Nik horrekin ez dut arazorik. Egiatan ez dut arazorik, asko gustatzen zait urkiroletan egitea. Eta de hecho, Oria ibaian bainatzen ohitura daukat zenik udan Orioko kanpinan egiten dituen. Eta genuen ohitura botatzeko bai portutik, herriko portutik, eta gero pasatzea espigoi berria egin zutenean, espigoi txikitik espigoi berrira. Beraz, herri joan, Oria herri joan, ala ditzen diote Orion, bueno, ala ditzen zaio, ibaiak pixkat urgaziarekin nahazten diren espazio horiei, herri joak, eta bai, gauzat esango dizut, hori ibaia ezaguna izan zen garai batean hemen Tolosan Europako ibairik kutsatuenetakoa. Baina zorionez garaiaiek atzean geratu dira, eta askoze ibai txukunagoa daukagu gaur egun, beraz, bueno, ez da hola bainatzen lasai ibiltzeko, baina uretara erorizkero, ez da zer gertatzen. Julenek begiratzen dizu pixka eta aurpegi arraroarekin, ez dakit zer espero. Alegikoa da, eta bertatik ere hori ibaia igarotzen da. Alegetik etorren nitek, Piraguan? Ibaian barrena. Urgutxi xamar, aukeran. Ez zu... Lasai asko ondaren nintzen etorriko, Navigazio aukerarik ez izango. Ez horpresa pare bat. Piragua bizkarren hartu da etorriko naiz orduan. Lasai, hemen utziko izugu. Vale, oso ondo. Gixontan segiari, edo martxo nabi. Iruñe astiz larunbe, okerrezpa naiz, ez da? Bai. Gurtzen hasiko gara, 2 minutu, eguerdiko 12etarako, jonpresatzen gure Piragua, nola zan WhatsApp taldearen izena? Piraguai plan horretarako. Izena bezainona izango da plana, beraz... Beraz joan prestatzen Iruñe, mila esker, eta datorren astean, zerbait kontatu hartzen digun datorren astean, ez oraindik ez dakigu zer kontatuko diguzun. Bai, ea zer moduz ezkontza? Ezkontzak emango digu jabeterako martan. Arkakutxo, mila esker datorren aster arte, besarka bat Iruñeraino. Mila esker zuei. Iruñeraino. Ondo esan dut aurreneko kolpean. Bai. Depresioa sortzen digun Iruñek. Ikasi. Eta gure bagoaz minutu bat eguerdiko 12etarako informazioaren tartea orain hemen naiz irratian, Julen Goikotxe Orbegozo datorren aste arte. Ondo ibili. Goiure Zeizarandia bihar arte. Eta zuei entzule, plazer baduzu behintzat, bihar goizeko 10:05 hementxe luzatzen dizuegu hitzordua. Orain, esan da bezala, informazioaren tartea, naiz irratian. San izun behin, ezarrita dakon, oriote garen.
bihotzan tamainakoa. Baneki zein dan. Baneki zer dan. Baneki zein dan. Baneki zer. Keep calm and bigarren kafea.